Ongi etorri naiz irratira. Guggenheim Museoaren patronatuak Urdaibaiko Museoaren proiektua baztertu du. Arduradun politikoek onartu dute proiektua ez dela bideragarria epe labur ertainean. Mamiren Arzaius Guggenheim Bilbao Museoko zuzendariak eman du erabakiaren berri. Patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki. Hori bai, fokua proiektuaren oztopo juridiko eta administrazioetan jarri dute, eta ez gizartearen presioetan. Patronatuak bai ingurumenari jagokonez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez, baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Kale egoeran bizi zen pertsona bat hilda astearte honetan Donostiako EASO plazan. Autopsiaren emaitzen zain lehendatuen arabera heriotza kausa naturalengatik izan da. Bestelako kontuetan poliziaren jarduera kontrolatzeko organo bat ezartzeko eskatu diote Nafarroako gobernuari. Iridia elkarteak polizia kontrolerako mekanismo independentei buruz egindako txostenak estatu Espainiarren zein Nafarroan organo independenteak ezartzea gomendatzen du. Hala azaldu dute Irene Urangok eta Laura Pegok Nafarroako parlamentuan aurkeztutako txostenean. Txostena geroa bai KH Bilduk eta Kontiko Zurekin taldeek eskatuta aurkeztu da parlamentuan. Hiru talde horiek bere egin dute legeak jasotzen duen polizia kontrolerako organo independentea sortzeko eskaera. Eta adierazpen batzuk ere, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari ohiak Inigo Urkulluk berak ez du bere ezinegona ezkutatu martxoaren 17ko lanbidarteko gutxieneko soldata aldarrikatzeko greba orokorraren deialdiaren harira. Radio Euskadin egindako elkarrizketan Urkulluk Euskal Herria komunismoaren gorakada bat bizitzen ari dela salatu du eta gazteek duten pedagogia faltari egotzi dio hori. Quizás es más difícil visualizar lo que pudiera ser el ultranacionalismo de derecha supremacista que se da en el conjunto del Estado español de una manera creciente, pero sí quizás en el ámbito contrario, en el extremo opuesto. Estamos viviendo también situaciones en Euskadi preocupantes. Donostiako epaitegian hasi da astearte honetan zestoako 6 bizilagunen aurkako epaiketa indarkeria matxistaren adierazteagatik auzipetu dituztela salatu dute mugimendu feministek. Auzipetuei integritate moralaren aurkako delitua egozten diete, horien artean dago salaketa jarri zuen gizonaren bikotekide ohia eta baita emakume hori babestu zuten hainbat bizilagun ere, tartean zestoako alkatea Mikel Arregi. Eta espero ez genuen albistea, hainbat urteren ostean ibilbideari behar bezalako bukaera jartzeko kontzertu emango dutela iragarri dute Pantxoa eta Peiok 2027ko urtarriaren 10ean egingo dute azken dantza Barakaldoko Beken. Festa handikisa ikusten du kontzertua Pantxoa Karrerek azaldu du beti ibili izan direla sindikatu laborari eta abarren alboan eta nolabait euskal kontzientzia eta bikotearen ibilbidea parez pare joan direla beti. Pesta bat bezala, jende horiek bere bizitza, militantzia eman dutenak eskolegiaren alde, eta gure aldetik eman dugun bezala. Eta eskertza kantuari berari egin nahi dio ospitalek. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Batzo izan genuen goiz goraberatsuaren ostean badirudi gaurkoan, aste azken goiz honetan ez daukagula, aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Jasotzera egingo du eguraldiak aste azken honetan. Goizean goiz bereziki egun sentian hodei dezente izango da zeruan eta oraindik han-hemenka eta bereziki ipar partean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Oso gutxi hala ere, goizeko lehen orduan erabat aterik geratuko da eta pixkanaka bertan ostarteak nagusitzen joango dira eta goizuri aldean aldiz eguraldi argia izango da goizean goizetik. Arratsaldean hodei bakan batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira, nahiz eta ipareki aldean hodeiak zertxoetu garixagoak izan.
Haizeak goizean iparraldetik ahulxamar joko du, arratsaldean hegoaldetik finkatuko da eta egunaren azken orduetan bolada arroren bat edo beste utziko du, bereziki ekialdean temperatura minimoek bera ingo dute, 1 eta 10 gradu bitartean arendituko dira, Araba eta Nafarroako txoko batzuetan izotz puntu bat izatea baztertu gabe, maximoek aldiz antzeko jarraituko dute, Erriberan edo Ebro bailaran izan ezik bertan gora ingo baitute, Kantauriar isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean arendituko dira maximoak, eta hego isurialdean 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 6 minutu. Gabonetan Bizkaiko artisautza erosi eta oparitu. Gabonart, egurra, loreak, larrua, jostailuak, beira eta abar. Bilboko Areatzako kaian, abenduaren 12tik urtarrilaren 5era, goizez eta arratsaldez. Informazio gehiago gabonart.blogspot.comen. Antolatzailea Arbaso, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Nolata Euskal Herria, Brass Banda eta Trikitia, Rocken Brother eta Chill Mafia, ja. Goizeko 7 eta 7 minutu, 20 minutu esateko nintzen, baina goizeko 7 eta 7 minutu ditugu eta bagoaz Erromoitzu hartz eta ingurura. Iñaki, egunon. Egunon. Egunon, zer modu zabiltza? Ondo, hemen pues. Prest. Seguraldi dugu, Erromaldetik. Bueno, kalea guztite dau, baina ez dago euririk oin, eta 13 graduko temperatura sendatu ea, eta zerua guztiz despejatu da ikusten da. Ondik ikusten dira oso politak, izabak, eta bai. Gaur gutxi denez ez moten euri asko ikusiko ditugunik. Ez, lurra bustita dago egia esan, baina euririk ez da, beraz, ea aterri mantentzen den. Iñaki, baditugu gaur zenbait kontu komentatzeko, Hasteko, egin genuen porra. Ez da gogoratzen zaren pasaren astean. Bai. Eta ezuk, ez nik, ez genuen asmatu. Jarriko ditugu entzuleak kontestuan. Pasaren asteburuan, Gatibuk agur esan dio estenatokiei, azken bi kontzertuak eman zituen, eta aritu ginen hitz egiten, EHUk sortuz Aimarrare gitarentzako zehazki sortutako kantu gitarra ze kantutan aterako zuen. Eta Iñaki, zuk esaten zenuen, euritan dantzan kantuan izango dela, ez? Bai. Eta ni, enaiz gogoratzen nik ze kanturekin esaten nuen, baina azkenean, eta gaina fijatu nintzen, Ez bat ez beste. Eta ez bestea. Bai, eta egia esan da, ontxe berotan galdetzen badoztazu zein izan zen, ez nahi gogoratzen zein izan zen. Ze, emanaldi luzea otan, ia iru duta da, itxe ginen kasik, Bai. Kontzertuan, bai. Bai, eta giro ikaragarria ikusi genuen Ales ere, negar malkotan, eta hortxe amaitu zen Gatibu, antza denez betiko izango den amaiera hori, eta orain, beste bi kontu ditugu aipatzeko, azken orduko edo, atzo izan genituelako bi albiste nahiko potente, alde batetik eta potenteena utziko dugu Iñaki zure baimenarekin amaierarako, Gatibuk agurresan, eta agurresango die ere, Pantxoa eta Peiok atzo iragarri zuten 2027an, 2027ko urtarrilaren 10ean azken kontzertu bat egingo dutela Beken, ere bai, nola hartu duzu albistea? Azken orduko notizia izan zen, eta esan behar sorpresarekin, egia esan da,
bueno, ez da, precisamente, ja sabitan ikusten den talde bat, ez da, orduan, bueno, gainera, apur betolan, luzera, ez da, jartzen du, ez da toren urtean, baizeke, 2027ako. Bai. Egia da, bueno, 2027 urrun dagoela ematen du, baina izan kontutan 11 egun barru, 11 egun, pixka 15 egun barru, 2026an sartuko garela dagoeneko, beraz, urtebeteko tartearekin esan dute. Dena dela bai, beti aipatzen duguna, Iñaki. Badirudi, bueno, kontzertuak ikusteko plana urtebeteko epearekin antolatu behar dela gaur egun, sarreren kontuagatik eta egiten diren makrokontzertuengatik. Dena dela, harritzekoa, ez dakit zuri behintzat, 2011an utzi zituzten edo igo ziren elkarrekin eszenatoki batean gainera Pantxoa eta Pello, eta orain hainbeste urteren bueltan, azken kontzertu bat egiteko batu dira. Ez dakit, ez dakit gauza handi bidaukan esateko, maia hontan, ez dakit, auskalo, edozin momentuan igual niko txak deskolgatzen da gauza berarekin, ez da, aipatzea ben, haueko zapatuan ikusi genuen niko txak, por cierto, aipatu nahi dute, sorpresa galanta, eta posgabea izan zela niko ikustea. Bai, edozen momentuan, ironia, pizkal bota behako dugu, ja, honi, edozen momentuan igual niko txak esaten du, auskalo. Nik ere azken kontzertu bat egingo dut. Bai. Edo zer espero daiteke, ia esan, nik bintzat sorpresa zartu dut, agian beste talde batzuk edo beste artista batzuen itzulera edo azken kontzertu batik jotzeko aukera, izaten dugu, ez? Buruan edo agian honek egin dezake, beste honek ere bai, baina Pantxo eta Pello honek inoizen nuke imaginatuko. Nik behintzat 26 urte ditu dela eta bizitza guztian entzun dudan artistaek izan da, zuzenean ikusteko aukerarik izango nukeenik. Bueno, ikustekoak jaio gara. Hori da, 11 ikustekoak jaio gara, bai. 11 ikustekoak jaio gara. Beste izen handi bat, beste izen batzuen zerrenda gehitzeko. Pantxo eta Pello, Latzen, ez dakit, niko txat. Hor daude. Horrekin lotuta aipatu nahi nuke, Iñaki, ez dakitea izan duzun aukerarik espota ikusteko. Kontzertua iragartzeko sortu dute bideo bat, eta horra agertzen dira, zenbait artista agertzen da, Ola Egintzi arte, Jon Maia agertzen da, Pirritx Porrotx eta Marimoto Txere agertzen dira, badaude hor zenbait artista, eta, ikusi duzu? Ez, zuk dena aipatu duzun moduan, atxoa atzaldeko notizia izan zen, eta, precisamente atxo, apubete egun, ez du esango komplikatua, baina ardura atxoa izan zela, beste ardura batxetan geunden, precisamente atxo, eta jakin nuen, gero, holan, mugiko berean, ikusita. Zabaltzen duzula begiak adatxo bat ikusteko, eta, titularra beste ikez, baina, benik ez dut sakondu notizian. Begira, titularra zaparte, ikusi ez dugu ikusiko, baina entzuna egingo dugu promoa. Botako dizut galdera entzun aurretik. Ea nola ikusten duzun promoa egiteko kokapena. Niri behintzat oso asertiboa edo oso egin behar zena eginda iruditzen zait kokatu dutela promoa. Begira, entzungo dugu. Azken dantzau Hizkuntza debekatu zigutenean, hegoaldean euskarak afalosteko kantuetan bizi iraun zuen. Garai hartan, mugaren bestaldean bi gazteek euren lehen kantuak grabatu zituzten euskaraz. Pantxoa zuen batek izena, besteak Pello.
Euren doinuak maletetan eskutatuta heldu ziren hegoaldera, doble fondoetan, migrante eta militanteen eskuetan. 1971ko apirilean, eurek ere zeharkatu zuten muga, Behobialdetik, lehen aldiz. Bergarako zinegela hartan, muga ura desagertu egin zen. Zentsura eta beldurraren gainetik... Bueno, hauxe da, ez dugu osorik entzun, baina bintzate hasierako zatia. Zer iruditzen zaizu, Iñaki? Esan behar dut. Bai, ez da? Memoria historikoen ariketa polita. Hola, lehenago ateratzen zaidan iritzia, hola, nagote pronto. Benetan. Bai, nik ere berdina pentsatu dut, eta egia da, atzo aritu nintzen hitz egiten, egia da, sasoi horretan euskarak biziraun bazuen, kantuen bitartez izan zelako, Euskal Herriak kantatzen jarraitu zuelako izan zen, naiz eta hizkuntza debekatua izan, eta gaur egun hainbeste urteren ostean testu ingurua guztiz desberdina dela, eta agian ez, askotan aipatzen dugu, egon dela generazio arrakala bat, badagoela desberdintasuna, garai hartako eta gaur egungo gazten artean, eta agian memoria transmisio hori egiterako garaian utxune bat egon izan dela, aipatu izan da, eta ez dakit, agian utxune hori betetzera dator. Gainera aipatzekoa, Pantxoa eta Peiok esan dute, beraiek ez dutela sare sozialik sortuko kontzertura begira, eta beraz, zetak taldeak zeditu dizkio bere sare sozialak, beraiek bertatik beraien promoa egiteko. Eta hori ere, zoragarria iruditzen zait. Zetak delako gaur egun gazte jendea asko mugitzen duen talde bat, erreferentziazko euskal taldea da, eta beraz, hitz hauek zetaken kontuan entzuteak, esango nuke askorako emango duela. Bai, guztiz adoz. Zetak modu batean edo bestean bihurtzen ari da, oraindik, nik esango dela baino bihurtzen ari dela. Nik uste dut gaur egun eta etorkizunean zetak sorpresak gehiago emango digula, beste garai batzuak dira, beste teknika batzuk erabili du, beste doinu motak, baina zerbait fenomenoa gertatzen ari da, eta nik uste dut hori esan dagoa. Zetakena, oraindik luzeako dola, zerbait potentea, eta denbora askotan gainera ikusi ez dena fenomeno bat izan daitekela. Eta bueno, claro, ez nekien ligaz edo konexio hori, konexio komunikatibo hori, Pantxoa eta Peioekin. Baina, bueno, ez nagoa bitzen ere, azken finean, daukagu, Ramon Matekoena, nola erakarri du, Ramon inoiz entzunez dutenen gana, bagara Ramonen diskak daukagunak biniloan atxinetik, baina ikusti dugun moduan, nola eraman du eta nola Ramon, adibidez, Ramon aipatzea den, zen ikusti dut esan dagoa, edo zin momentuan beste edonoek, mitikoa, edo incluso gaur egun bizirik ez dagoen, norbaiten, ahotsak edo goinuak entzungo ditugula zetaren eskuetatik. Bai, eta behintzat teknologiarekin hainbat gauza egin daiteke. Bai, eta behintzat gaur gaur egungo gazteek, kokatuko dituztela, bai Ramon Martikorena eta bai Pantxoa eta Peio ere, lan honengatik. Baina dena dela utziko dugu alde batera, eta gaur guztiz berandu gabiltza, baina egunak merezi du, Iñaki. Beste albiste potolo bat daukaguna gaurkoan, Guggenheim Urdaibai bertan bere utzi dutela. Jupi. Soy honest. Bai, benetan, jupi azateko.
Eta horren kontua aipatu nahi dut, atzo, abertzalean, hemen, Erromako sarrean dagoen institutuaren parean, konzentrazioa egin dela, atzo subfluviala, Bizkaiko diputazioak bultzatu nahi duen subfluviala, errepide hori, tunela hori, eskumaldetik ezkerraldea pasatuko dena edo egin nahi dutena, eta justo precisamente konzentrazio horren amaieran aipatu zena beste gauza batzuen artean, izan zen justo atxoa betzaldean izan genuen notizi pozgarri hori. Eta, nola hori morala ematen du mobilizapenetan jarraitzeko, eta nola erakusten du herri mugimenduak lortu dezakeela antolatzen bada eta borrokatzen badu, aukerak daudela lorpen handiak lotzeko, ezta? Bere garaian, beste modu batean baino, eta beste konjunzio batzuekin lortu zen Lemoizko zentrala botatzea edo bertan gelditzea proiektua, eta gaur egun hau gertatu da, ezta? Eta, esan dagoa, jupi, eta zorionez, eta zorion handiak herri mugimendu guztiarik, Urdaibaiko herri mugimenduari bereziki, eta animoak, Euskal Herriko hainbat mugimendu lurraren defentsan eta lurraren alde dauden hainbat mugimendu eta hainbat personetxako, noski. Hori da, Iñaki, eta burrokak beti merezi duela. Bagoitzeko 7 eta 22 minutu ditugu, orain luzatuta, hemen utziko dugu. Merezi izan dugu. Hori da. Esatera ninduan, datorren asteazkenean izango garela berriro ere, baina ez, gabonak ditugu tarteko, eta beraz gabonen ostean izango gara, Iñaki. Ondo pasa, eta gabon zoriontsuak izan. Venga, badin da nutxako. Venga, ondo izan. Aipatzen ari ginen, Guggenheim Museoaren patronatuak Urdaibaiko Museoaren proiektua baztertu duela. Arduradun politikoek onartu dute proiektua ez dela bideragarria epe labur ertainean. Hori bai, fokua proiektuaren oztopo juridiko eta administrazioetan jarri dute, eta ez gizartearen presioan. Amaitu da Guggenheim Urdaibai proiektuaren 2 urteko hausnarketa epea. Museoaren patronatuak urteko azken bilera baliatu du proiektuaren inguruko azken erabakia hartzeko, eta ezkoa gailendu da Miren Artzaius, Guggenheim Bilbao Museoko zuzendariak eman du erabakiaren berri. Patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Aho batez hartu den erabakiaren arrazoiak azaldu ditu Elisabete Etxanobe, Bizkaiko diputatu nagusiak. Proiektuak eragin duen errefusa ia aipatu gabe oztopo administratibo eta juridikoak azpimarratu ditu. Bai ingurumenari jagokionez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez. Baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Diputatu nagusiak berretsi du oztopo nagusiena Muruetako ontziola dela. Honen baitako oztopo juridiko urbanistikoenat eta naturalek 17 urte atzeratuko lukete proiektuaren esekuzioa. Eraikin bat bertan kokatzeak tramitazio luze, konplexu eta alan eta berme oso bakoa eskatuko leuke. Ibone Bengoetxea Kultura eta Euskara Sailburuak onartu du Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko entzute prozesua irakaspena izan dela. Azpimarratu nahi dut erabaki hau ebidentzian, ardura instituzionalean eta konpromiso publikoan oinarritzen dela.
Eta ospatzeko besteko arrazoiak baditugu gaur aipatu berri dugun albistearekin, baita gaitzestekoak ere, izan ere kale egoeran bizi zen pertsona bat hilda astearte honetan Donostiako EASO plazan. Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez, eta autopsiaren emaitzen zain dagoen arren, lehen datuen arabera, eriotza kausa naturalengatik izan da. Iraia Kambra. Ertzaintzak astearteko goizeko 9:00 eta 10:00 jaso zuten abisua, polizia eta ambulantziak bertaratu ziren, baina ezin izan zuten ezer egin. Gizona plazako kioskoan zegoen, non antza denez gaua eman zuen eta bertan konortea galdu zuen. Mediku batek eriotza egiaztatu zuen. Etxebizitza sindikatuak gogorarazi du ez dela azken kasua, azaldu dutenez azaroaren 20an beste pertsona bat hil zen Donostian eta eriotza hori ez zela ez herritarrei ez da hedabidei ere jakinarazi. Testuinguru zabalago batean kokatu dute gertatutakoa. SIS erakundeak urrian aurkeztutako azken txostenaren arabera Euskal Autonomia Erkidegoan kalean biziren pertsonen kopurua inoiz baina handiagoa da. 2024an gutxienez 1556 pertsona zenbatu zituzten egoera horretan eta kopuru erreal handiagoa dela ohartarazi zuten gizarte erakundeek. Kolektibo sozialek salatu dute 100 pertsona kalean bizitzeko duten egoera dramatikoa eta administrazioen etxebizitza politikek etxebizitza duin bat eskuratzea zailtzen dutela. Etxebizitza eskubidea dela aldarrikatu dute eta merkatuaren logikatik kanpo utzi behar dela. Horren harira etxebizitza sindikatuak manifestazioa ditu igande honetan abenduaren 21an eguerdiko 12:30. Donostiako Buleberdetik abiatuko da. Helburua bi heriotza hauek salatzea, erantzukizun politikoa eskatu eta bizitza baldintza duinak aldarrikatzea. Goizeko 7 eta 27 minutu ditugu eta aurrerakoaz asteazkenarekin Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari ohiak ez du bere zinegona ezkutatu martxoaren 17irako lanbide-arteko gutxieneko soldata aldarrikatzeko greba orokorraren deialdiaren harira. Astearte honetan Radio Euskadin eginiko elkarrezketan datorren grebarekiko ezinegona azaltzeaz gain bere legegintzaldia markatu zuten greben aurka egin du. Kontrabotere estrategia bati egotzi dizkio protestak eta herrialde baten oparotasunerako txarrak direla gehitu du. Elkarrezketan Urkulluk Euskal Herria komunismoaren gorakada bat bizitzen ari dela salatu du eta gazteek duten pedagogia faltari egotzi dio hori. Lehendakari ohiaren iritziz, zaila da eskuineko gorentasun ultranazionalista bat ikustea Euskal Herrian, baina beste aldetik muturreko indarkeria egoerak eman daitezkela esan du, komunista esaten zaion planteamendu ideologiko baten barruan. Quizás es más difícil visualizar lo que pudiera ser el ultranacionalismo de derecha supremacista que se da en el conjunto del Estado español de una manera creciente, pero sí quizás en el ámbito contrario, en el extremo opuesto. Estamos viviendo también situaciones en Euskadi preocupantes de lo que pueda ser la utilización de expresiones de violencia que creíamos desterradas ya o superadas y que sin embargo estamos viviendo con un planteamiento ideológico. Eta pedagogia faltak indarkeria politikoan eragina duela gaineratu du. Frankismoaren gaineko azalpen defizita egoteaz gain, etaren gaineko azalpen falta dagoela, eta horrek egun pintada eta ertzaintzaren aurkako erasoetan eragina duela salatu du. Constato que ha habido brotes de intolerancia, brotes de no admisión de quien piensa de una manera contraria o de una manera diferente, y esto lo hemos visto en pintadas, lo hemos visto en acosos, lo hemos visto en actuaciones contra lo que es también la representación de la Ertzaintza como sistema institucional. Eta Donostiako epaitegian hasi da astearte honetan Zestoako 6 bizilagunen aurkako epaiketa indarkeria matxistaren aurrean elkartasuna adierazteagatik auzipetu dituztela salatu dute mugimendu feministatik. Auzipetuei integritate moralaren aurkako delitua egozten diete, horien artean dago salaketa jarri zuen gizonaren bikotekideoia eta baita emakume hori babestu zuten hainbat bizilagun ere, tartean
Zestoako alkatea Mikel Arregi. Fiskaltzak eta akusazio partikularrak 4 eta 5 urte arteko espetxe zigorrak eskatu dituzte, 5 urte bikotekide ohiarentzat eta alkatearentzat, eta 4 urte gainerako 4 auzipetuentzat. Horrez gain, 30.000 euroko isuna, urruntze agindua eta 40.000 euroko fidantzak ezarri dizkiete. Zestoako mugimendu feministak salatu du epaitzen ari direna elkartasun feminista dela 2018an hasi zen prozesu bidegabe baten barruan. Epaitegiaren atarian, jende ugari bildu da auzipetuei babesa emateko, elkartasuna ez da delitua zuekin gaude lelopean. Mugimendu feministaren izenean hitz egin du Marga Izagirrek adierazi du egoera larria zela eta emakumea babestea beharrezkoa izan zela. Ohartarazi du epaiketa honen emaitzak elkartasun feminista kriminalizatzeko arriskua duela. Gaur, salaketa jarri zuen gizonak eta akusazioaren lekukoek deklaratuko dute eta auzipetuen txanda izango da gero epaiketa ostegunera arte luzatzea espero den arren. Igandean gainera mobilizazio jendetsua egin zuten zestoan auzipetuei elkartasuna adierazteko. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 7:00 pasatxo ditugu, guazama gaurko Gara eta Naizen editorialarekin. Palestine Action eta grebalarien defentsan. Palestine Action taldeko 8 ekintzaileek 37 eta 45 egun artean daramatzate gose greban erresuma batuko kartzeletan eta horietako 5 ospitaleratu dituzte. Grebalariak Filton 24 izeneko taldeko kideak dira eta 2024ko abuztuan Elbit Systems enpresa militar israeldarrak Bristolen zuen lantegi batean baimenik gabe sartzeagatik atxilotu zituzten. Eraso horretan ekintzaile talde batek Gazako biztanleria zibilaren aurka erabilitako materiala suntsitu zuen. Gose greban dauden ekintzaileen eskaerak dira fidantzapean aske uztea legeak dionari jarraiki, epaiketa justu baterako eskubidea bermatzea eta Palestine Action legeztatzea. Gogoratu behar delako salbuespenezko legedi batean oinarrituta aurtengo uztailean Keir Starmerren gobernuak terrorista izendatu zuela borroka palestinarrarekiko ekintza zuzena defendatzen duen erakunde hori ISIS bezalako taldeekin parekatzera heltzeraino. Talde honek desobedientzia zibila erabiltzen du, sabotajeak egin ditu eta genozidioan erabilitako ondasunak suntsitu ditu, baina pertsonen aurkako indarkeria baztertu eta saiestu du beti. Azken hilabeteetan protestagoen kriminalizazioak 2005 atxiloketa baino gehiago eragin ditu. Degarria da batez ere nazioarteko prentsak kasu honi buruz mantentzen duen isiltasun orokortua. Eskubide zibil eta politikoen aurkako gurutza donetan Londresko gobernuak parlamentuaren gehiengoaren babesa izan du. Halere, Nazio Batuen erakunde edota Amnistia Internazionala bezalako erakundeen kritikak jaso ditu Britainiar gobernuak. Aipatu gobernuz kanpoko erakundearen ustez, terrorismoaren aurkako legeak erabiltzea behar den prozesua saiesteko eta ekintza zuzeneko manifestariei zigor gogorragoak ezartzeko mehatxua da mundu guztiko manifestazio eta bilera eskubidearentzat. Euskal gizarteak esaterako lehen eskutik jasan du elkartasuna kriminalizatzeko modu hori eta solidaritatearen garrantzia ezagutzen dugu. Okupazioaren, apartheidaren eta genozidioaren aurkako protesta delitua ez izateaz gain bete behar morala ere badelako. Ondorioz, Palestine Actioneko preso politikoek bizi duten egoera jasan ezina da eta lehenbailen askatu behar dira. Eta zalak errepasatzen hasiko gara, etxetik egunero bezala gara egunkariaren azalarekin. Titularrak hause dio Guggenheim Urdaibaik ondoa jo du urteetan gizarteak gogor erantzun ondoren. Proiektuaren bideragarritasunari buruzko hausnarketa aldi baten ondoren eta gizarteak eragindako gaitzaspen handiarekin jakitun, Guggenheim Bilbao Museoaren patronatuak pinakoteka Urdaibaira ez zabaltzea erabaki du. Bestalde, dermatosi nodular kutsakorrari aurre egiteko Parisek agindutako neurriek Ipar Euskal Herriko abeltzainan protestak eragin dituzte, horien artean A63 autobidearen mozketa. Bezkoitzen izan zen, ondorioz autoilara oso luzeak izan ziren, bai errepide horretan, Okzitaniako Toulouseraino eta baita Hego Euskal Herrian ere. Horren adierazle gaurko azaleko argazkia.
Berriak ere hildo berdinetik jo du gaur. Urdaibaiko Guggenheim ez dela padurara iritsiko patronatuak baztertu egin baitu. Museoaren proiektua behin betiko uzteko arrazoi asko daudela aipatu dute, baina bakarra azaldu. Muru eta ontziolaren lurzoru, korapilo lurzoruaren korapilo juridikoa. Eta elkarretaratze bat argazkian hasi da Zestoako 5 emakumeren eta Mikel Arregi alkatearen kontrako epaiketa Donostian. Emakumeetako batena bikotekide ohiak salatu ditu, integritate moralaren aurkako delitua egotzita elkartasun feminista adierazteagatik izango dira epaituak. Gipuzkoaragoaz, Notizias de Gipuzkoak dio Osakidetzak 5.425 plaza izango dituela, 2026an deituko duen operako. Medikuen eta erizainen 140. Deialdi honekin osasun sailak sendotu egin duela kalitatezko enplegu publiko egonkor baten aldeko apustua. Eta futbol kontuak argazkian Eldenseren aurkakoa izan zuen Bart Realak eta 1-2 irten zen garaile. Nafarroan Diario de Noticiasek dio gripeak okupazio osoaren atarian jartzen duela unibertsitate ospitalean. Eta abeltzaintza eta nekazaritzara sartu diren gazteak goraipatu ditu Nafarroako gobernuak, horietako batzuk agertzen dira argazkian Jose Mari Ayerdi kontseilariarekin. Eta el Diario de Navarran titularrean kontu hartzaileak belateren lizitazioa geldituko zukeela esleipenari buruzko zurrumurruengatik. Perez Kapapaik dio pleguak gainkostuengatik ordaindu zuela lurra. El Correoren 2 edizioak guztiz desberdinak dira. Bizkaikoan titular laburra gaurkoan. Agur Guggenheim Urdaibairi. Argazkian 3 gazte agertzen dira, izan ere Artizara Fundazioak eta Deusto Busines eskulek ikerketa bat egin dute Euskal Herritik kanpo bizi eta itzuli ezin diren gazteen inguruan. Arabakoan ordea titularrak dio Zabalganarako tranbiaren obra Nazio Batuen etorbidetik abiatuko dela 2026an. Argazkian erakusketa bat, Vital Fundazioak Arkabia izeneko espazio kulturala zabalduko du gaur eta bertako erakusketa agertzen da. El Diario Baskon argazkia da nagusi gaurkoan, atzoko Realaren partidua nabarmentzen da, eta titularrak soldatek eta etxebizitzak geldiarazi egiten dutela, atzerrian lan egiten duten 25.000 gazte Euskadira itzultzea. Eta goizeko 7 eta 38 minutu jo berritan, onaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 90.5.5. Donosti aldea, 90.8. Gernika, 90.6.7. Leitza, 90.5.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 90.11.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 90.14.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Mundua obretan dakota guk apurtu dugu euria erruzari du. Ikusten ez dena ez da existitzen, ta ikusten dena zena ez fidatzen, egia Donostiko auzo bata. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorden izun hitz
bat, esan gabeko gauzen artean. Bakarrik sentitzen naiz batzutan, ikusi nahi dut ez labasutan. Ez unon ezkutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Larria tarina, aztu zaigu zer de mina, aztu gure zeredina, elkarrentzat heldu leku agina. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorde nizun hitz bat, esan gabeko gauzen artean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez labasutan. Gaztunon ezkutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez labasutan. Gaztunon ezkutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Argiak. Azken dantza hau maitia zurekin, nahi zintuzket ere man erekin. Baina gaurko sedia ezin daike betia. Badakit nik ere bihar dela. Goizeko 7 eta 54 minutu joko dute. Esango nuke gure teknikari majissimoak gaur naita jarri duela entzuten ari garen kantua, baina txoritxo batek esan dit Egoi Belategi ahozabalka ibili dela redakzioan, egunon? Egunon, bai, zer da, Big Brother, Gran Hermano, ez dela etxez. Begiak ditugu edo non. Bai, ikusten genez. Belarri ez gain, begiak ere bai dugu jarritan. Baditugu. Bueno, egunon, zer moduz aste azkena? Oso ongi, eta Pantxo eta Pello ere batu direla, azken kontzertuen olatura. Bai. Bikainak iruditzen zaizkit, Esan, bueno, bai, azkenekoa izango da, ez dute inoiz beraien jarduna edo eten, baina, bueno, azken aldean. Bai, baina esan edut, bueno, berai ere esan duten izan dela, honekin ja bai amaituko dutela beraien ibilbidea, baina iruditzen dela itzuli alde egiteko, eta, bueno, ikusten, zenbat azken kontzertu iragarri ditugu, zenbat angitze egin dugu tertu honetan honen inguruan. Bai.
Bide batez, saiatuko nahi zioaten, Bai, evidentemente, nire bai. Saiatuko naiz, ez da gizar nabian esaten, egoi parkatu gaur daukate, goiza pixkat txartu hasi dut, eta hasi naiz errepikatzen berriro zuk esan duzuna, horrela buruak traizionatzen zaitu denean. Ados nago esan duzunarekin, baina kontzertu desberdin kokatzen dut nik. Ikusi duzu promoa, espota? Ba, egia esan ez, atzo entzun dituen adierazpen batzuk beraienak, baina horla promoa ez, ba? Jo, merezi du. Bira, guraldi tartulean aritu nahi Inakirekin honen inguruan hitz egitean, baina eske merezi du berriro errepikatzeak, Joarrek jarri dezakeen promoaren satia, egunekotan dago Joar. Azken dantzau Hizkuntza debekatu zigutenean, hegoaldean euskarak afalosteko kantuetan bizi iraun zuen. Garai hartan, mugaren bestaldean bi gaztek euren lehen kantuak grabatu zituzen euskaraz. Pantsoa zuen batek izena, besteak Peio. Euren doinuak maletetan eskutatuta heldu ziren hegoaldera, doble fondoetan, migrante eta militanteen eskuetan. 1971ko apirilean, eurek ere zeharkatu zuten muga, Behobialdetik, lehen aldiz. Bergarako zinegela hartan, muga hura desagertu egin zen. Zentsura eta beldurraren gainetik herri batek abestean. Bi gazteren ahotsei, askatasun goze ziren beste milaka batu zuten. Bueno, hortxe, ez dakit, apur batik aldatzen zaizun iritzia. Bai, entzun danekan. Eta, hausartu nintzatek, Kandido Urangaren ahotsa da, ez? Bai, eta zenbat egiten duen. Bai, ze epikoa. Bai. Atzo neskarekin hitz egiten nuen, berak ere, joan nahi du, eta bitu pasaren astean, berari esker, Gatibon azken kontzertuan izan nintzen, eta hor, aipatu genuen adin mediarekin sentitu ginela nahiko erdian, edo pixkat, basu edo, Gatibon, esango nuke, deniterik zegoen, benetan, baita 70 urteko jendea, gaztetxoak, baina horrela adin media esango nuke berrogeitik gorakoa izango zela, horregatik zertxo bait berago geundela, baina Pantsoa eta Peioren kontzertu non egongo da medio hori. Izango da bikaina, hor Euskal Herriaren historia batuko da. Bai, izango da bikaina eta esango nuke, adin media nahiko altua izango dela, baina gazte jendea ere joango dela, egoi, badagoelako hor, ez dakit nola deitu, gure edo, esango nuke, generazio oso baten aurkantak dira Pantsoa eta Peiorenak. Dira sehaska kantak kasik guretzat orduan. Bestakit, behintzate, hortik kokatuta bada ere, eta asko egingo du ere, Zetakek Pantsoa eta Peiori beraien sare sozialak zeditu izanaren kontua. Baita horre. Eta ziur asko, zehoz ere egingo du berak ere, pentsatzen dut. Bai, klaro. Hor baita, ongi ikuste zintzuk izango dien gonbidatuak. Bai. Pentsatu delako holtzatekan jende asko pasako dela garaikoa, baina baita ere garaikideagoak, eta interesgarra izango da. Hori bai, 2027ko, ez dakit nik zer baina urte bete barru da. Bai, akit, baina euskal hau da, nuen ongoaren urte bete barru. Bai, hori Esan nirista geratu da, baina. Bai, eta hori da beti aipatzen duguna, ez? Orain horrelako kontzertu handiak kriston aurrerapenarekin erosi behar dituzula sarrerak eta kontu guzti hori, eta bai, beti aipatzen dugun berdina, baina egia da, 2025an gaude abenduaren 17 den honetan, baina 15 egun barru 2026an izango gara, ja. Bai, hori beste kontua da, 2026 gaina ze burtitxusia, ez gozatzen horrela zen bat. Ez zaitu gozatzen. Ez, 2026, ez. Hau esan da, zuk uste zu beteko dutela bek? Bai. Nik bai uste dut, eta ez dakit gu entzuten egongo diren, ez dut uste Pantsoa eta Peio, baina egiten baldin baduten mesedez. Hobeda, jende asko joateko gogoekin gelditzea, eta mesedez ez iragarri azken aurreko kontzertu bat. Yeah. Ez iragarri 3 eguneko berezia, baina beharrezka bada, egin beharko da, baina hauek ere gai lirateke, eta peke, harritu naho egia esan.
Niri ere bai, eta Bilbon gainer, egia da Urtarrileko manifaren bueltan. Hori nik ere horrekin lotu izan dut. Hori, eta azkenekoa baldin bada, handia izango da, eta berriz ere Euskal Herrian ez ditugula kaso hainbeste, txoko hainbeste areto hain handi betetzeko moduko direnik. Futbol zela, pasen astean baita Gatibukin hitz egiten ari ginen, eta, karo, bek aukeratu zutela, baina bek ez arago Euskal Herrian non egin dezakezu areto itxi batean, ze ni uste dut futbol zeleak gehiago utzi beharko liratekela, ze Bruce Springsteen edo nazioartekoak datozenean hor anoetan edo samamesen jotzeko arazorik ez, baina euskal musikariekin badirudi baietz. Baina hoxe, karo, gaur egun esango nuke, Nafarro arenan orain ere gauza oso handiek egin daitezkela, baina ezakit nik adibez Lapurdin, ze pentsatza dute Baxe Nafarroan eta Xiberoan alako areto handiak ez daudela. Hor dago Baionako pilotalekoa, nola duzena? Diarik ez. Nahi zodoratzen nire. Baina horla 10.000 lagunetik gora sartzeko moduan ez. Ez, esango nuke ez dagoela, Berriz ere, Abiron Baioneren zelaia, horre egin da inoiz... Esan ezakit, egingo zan ez, ozer, baina... ondo aukeratuta, jendea gerturatuko da, seguro. Ai, itxaron, iaia jause egin ez. Gerturatuko da seguru eta badelako ez, plan borobila egiteko, egun horietako bat. Itxaron momentu bat. Igandea da. Orain ari naiz konturatzen. 2027ko urtarrilaren 10 igandea da. Ziur asko, egingo da urteroko manifestazioan, presoen aldeko manifestazioaren biharamunean, ez? Ez dut uste hauek igandean egingo dutenik. Goizean egingo da? Ez dakit, ikusiko dugu, agian arratsa ez baldin bada, pentsatu ez dela oso berandu izango. Claro. Zen niri ja planak zaltzen gari zaizkit. Goizeko 5 sartzen baldin banez horrengo gunean, Nik honegatik sakrifikatuko nuke, lorduak sakrifikatuko nituzke honegatik. Baina gau pasa egiteko ere zut uste emango du, nik ikusiko dugu, Ikusiko dugu, bai, eta, etzi, bihar ja jarriko dira salgai sarrerak, beraz, zalantza ditugun kontu guzti honek argituko ditugu bihar, baina ez gara, honetan sartuko bakarrik egoi, bestelako kontu batzuk ere baditugulako aipatzeko gorkoan. Hain baditugu, besteak beste, gaur egun polita zoragarri izango dela Urdaibai inguruan, ez dut uste? Bai, nolako albiste ona. Herriaren garaipen bat, esango dutena, atzo, hemendik ere agurpero bat, Elisabet Etxanoberi, atzoko aberarentzako etzan arratsalde xamurra izango, prentxaurrekoa ikusteko aukere izan nuen, ez oso osorik, baina, eta uste dut batzuetan aurpegiek hitzek baino dezente gehiago esaten dutela, Etxanobe biziko aldun nagusiak ere etzion, herriaren iritziari edo herri proteste ia aipamenik egin. Berak batez ere oztopo administratibo eta juridikoiek aipatu zituen, berriz ere epe motz ertainean ezinezko egiten dutenak Urdibai, Guggenheimeko Urdibai bezalako proiektu bat barkatu, baina biztan da, ustez batez ere, herriaren antolaketa hori izan dena pisu nabarmena eduki duena, ze ikusi ditugu hainbat alderdi beste batzuetan, legea bihurritu behar denean, bihurritu baino gehiago egiten dutela, baina hemen, erabateko izan da, eta azkenean gainera baita ere, behintzat errekonozituko diogu patronatuari, beraiek ere, aho batez hartu dutela erabakia, eta nik uste dut, onartu dutela esandakoa, administratiboki, juridikoki, baina batez ere sozialki oso agerikoa zirudien iritzi bat, jarrera bat, nien ez bertakoa, baina bertakoa ez izan da, legia bustuialdekoa ez izan da, dagoeneko niretzako oso argia zen, etzekala zentzu handirik, alako proiektu bat egitea, Guggenheim bezalako proiektu bat egitea Urdaibairen erdian, daukagun biosferaren erreserba bakarrean, leku bat dagoeneko artea dana, arte naturala nahi bezue, baina artea badena, eta eros dezagun sustatzaileek saltzen zuten hori, ez? Izango zela eskualdea nolabait bizi berritzeko azpiegitura klabe. Baina bizi berritzeko ze modutan? Hori da kontua. Hasteko gaur egun Urdibain
zerbait baldin badute, egia da, agian jarduera industriala galdu da, lehen sektorere utzita dago, Bizkaiko beste eskualde batzuekin alderatuta, sozioekonomikoki ziur asko gabeziak baditu, baina zerbait badu turismoa da hori. Zuk ni baino beto jengo duzu, lekitxarra izan da, baina ez dut uste gaur egun Urdaibain behar zautena turismo gehiago izango zenik, berdin ditze turismo mota, berdin dit artistikoa den edo ez. Eta Guggenheimek zerbait baldin badu izen ona da. Hortaz, Bilboko Guggenheimek gauza on asko ekarri ditu, txarrak ere, baina onak aipatuko ditugu bereziki, eta horrek zalantzari gabe Bilbora jende mordoa ekarri du. Hortaz, turista batek jakingo balu eta turista horrek ez du zertan jakin behar zer nolako testu inguruan dagoen eginda. Bere iristen baldin bat, esaten badiote museo ospetsu honen atal berri bat egin dutela beste leku batean ikusi nahiko du. Claro, eta hor bihurtuko litzateke gutxi ez bada dagoeneko Urdaibaiko biosfera guztia eaiotak sustatzen duen turismo eredu masibo horren puntu estrategikoetako bat, jada bada puntu horietako bat, orain Guggenheim Urdaibai hor sortzeak ekarriko lukeen ondamen natural itzal horretatik aparte ere, izango litzateke sortzen duten, zenbaitek sortzen duten Bizkaiko turismo mapako beste puntu bat, besterik ez litzateke izango, eta horrek ze onura ekarriko lukeen eskualdera, nik ez dut onurarik ikusten hor, ez, politikariek askotan esaten dute, zerbitzuak, ostalaritza... Nik horla, bote prontuan botako dut, baina zergatik ez hezkuntza jarduera gehiago bideratu baukagu, biosferaren erreserba eder bat, zaindu behar dena, ikertu behar dena, eta nire ustez horrek zentzu gehiago eukiko luke baita ere, ez, nolabait, hortikan bizi berritzea eta zalantzan jarri gabe, politika zehatz batzuk, eraman barko diela busturi aldera, arlo askotan jardun behar da, Bermeon pentsatzen ari naiz adibidez, arrantzaleek zer nolako laguntza behar duten, baina hori badaudela beste esparru batzuk. Halere, EAJ-ari egurraso eman zaio gai honekin, proiektu honekin, baina nire ustez, batez ere izan da Bizkaiko EAJ-aren zati baten proiektu izarra, eta hauek izan dira bereziki kaltetuta atera direnak. Gogora ekar dezagun Urkullu lehendakariaren agintaldian bertan, atera zala patronatuaren hausnarketa tarte horren ideia, nik neuk ezakite Urkullu zein iritzi izango zuen proiektuaren inguruan, baina uste dut, bai zeudela mesfidantza desente EAJ-an bertan gaiarekiko. Ez dezagun ahaztu, gaur egun dugun lehendakariak esan izan zuela, berak gustora inauguratuko lukela Bustialdeko Urdaibaiko Guggenheim hori, beraz, ikusiko dugu bakarrik kolpez, ere izan Elisabete Etxanobe eta bere taldearentzat, bezik eta kaso gaur egun lehendakari dugun Pradales ere, gaur beste burua uste bat izango duela. Eta amaitzeko bakarrik zala esan nahi dut, arlo sozialari aipamen egiten ari ginela, Agirre lehendakaria zenterrek egin zuen entzuketa prozesu hori, nire ustez profesionala izan zen eta egokia, baina kontutan dugu gainera beraiek egin zutela sustatzaiek eskatuta, eta dagoeneko emaitzak nolabait lausotu nahi izan zituztela, eta alere ez bairik gabe esan zutela, zentzu guztetan, bai tamainan, bai izaeran eta bar, birpentsatu behar zela zer zen Urdaibain egin nahi zen hori, eta baita ere horrek izango luken tamaina. Ze Urdaibainen inguruan bizi diren herritarrek esaute beraiek ezakatela inolako arazorik kultur azpiegitura bat beraien eskualdean zabaltzarekin, bakarrik ziotena zen beste dimentsio bateko eta beste izaera batekoa neko luketela hori izatea, alegia. Ez dela masa turismorik behar oraintxe bertan eskualdean beste gauza batzuk. Bai, eta agian beste txiringito bat zabaldu beharrean, beste, aipatzen ari zinena, agian sustatu behar dira gaur egun daudenak boikoteatu beharrean, edo oztopoak jarri beharrean, horrekin lotuta esan nahi nuen gustatuko litzaiake, antza denez gaur goizean egin behar dute Gorroñok eta bere taldeak prentsaurrekoa, eta baita Urdaibai Stop plataformako kideek ere, beraz, iritzi desberdintasun hori, edo bintzate Gorroñok berak alkateak. Aurreratuko dugu baita ere Guggenheim Stopekoen iritzia hementxe bertan, orain albistean jasoko dugula, baina Gorroñok ere bere iritzia emango du? Bai, entza. Eta nora aterako da? Ez du esan zuzenean
Guggenheimen inguruan hitz egingo duenik, baizik eta Urdaibaiko, bueno, ez dakit nola deitu dio, baina argi dago zeren inguruan hitz egingo duen. Nire ustez gaur bere burua, eta agian egia da, baina... Zurituko du bere burua. Zuritu ez, baina agertuko da proiektuaren aurkako defendatzaile bezala. Izan daiteke. Baina dena dela, aurrerantzean jasoko dugu, goizeko 8 direlako, hemen utzi behar dugu, egun ona izan Egoi. Bai, gero arte. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Guggenheim Museoaren patronatuak Urdaibaiko museoaren proiektua baztertu du. Patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Arduradun politikoek onartu dute proiektu ez dela bideragarria epe labur ertainan, hori bai, fokua proiektuaren oztopo juridiko eta administratiboetan jarri dute, ez gizartearen presioan. Zaloa dira, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuliok hau batez hartu den erabakiaren arrazoiak azaldu ditu Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak. Proiektuak erakin duen errefusa ia aipatu gabe oztopo administratibo eta juridikoak azpimarratu ditu. Bai ingurumenari jagokonez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez. Baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Diputatu nagusiak berretsi du oztopo nagusiena muruetako ontziola dela. Honen baitako oztopo juridiko, urbanistiko eta naturalek 17 urte atzeratuko lukete proiektuaren exekuzioa. Erabakia iragarri berritan, EH Bilduko Urdaibai bertan grabaturiko Peio Otxandianoren bideo bat argitaratu du, eta adirazi du erabakia zuzena izan dela, zehaztuz, etzegoela proiektu kulturalik. Zentzu komuna nagusitu da, ze hemen etzegoen proiekturik edo ala deitu dakioken ezer. Hemen egon dena okurrentzia bat, eta okurrentzia izan da biosfera batean museo bat egite. Alba García, Euskal Autonomia Erkidegoko Sumar mugimenduaren koordinatzaile orokorrak azpimarratu du zentzu komuna lehenetsi dela. Proiektua eten duen gizarte zibilaren jarduna zoriondu du Podemosetik, Ricard Bakero koordinatzaile nagusiak azpimarratu du Urdaibaik zentzu komunak eta gizarteak irabazi duela. Arlo ekonomikoari dagokionez, lehen sektorearen protestak ilara handiak eragin ditu Biriatun, Ipar Euskal Herriko abeltzainek 64 autobidea moztua dute Beskoitzen, dermatosi nodularraren aurkako gaitzaren neurrien aurka protesta egiteko. Gobernuari abelburuen sakrifizio kolektiboak uztea eskatu diote, halakorik ez badago, errepideak blokatzen jarraituko dutela iragarri dute, behientzako txertoak eskatu dituzte. Eta Unai Rementeria proposatu dute BBK Fundazioaren presidente izateko Xavier Sagredo ordezkatuz, gaur baieztatuko dute ofizialki albistea. Arlo politikotik ere esango dugu, Lakuako exekutiboak berretsi duen arren, lanean jarraitzen duela eskumen transferentzia guztiak abenduaren 31 baino lehen amaitzeko, eta gurean, Maria Ubarretxenak denbora dagoela esan ostean, errealitatea da, teknikoki ezinezko izango dela urtea bukatzen denerako Gernikako estatutua osoki betea izatea, PSE eta EAJak sinatu zuten moduan, orain, EAJak Pedro Sánchezen gobernuari sikiera escenifikazio politikoa egin dezala eskatu dio, atal teknikoak ostera gokitu alizateko. Yo espero que por lo menos el compromiso político sobre cuál es el contenido de la transferencia se haya podido dar y que luego en los primeros meses del año que viene, ya técnicamente eso se ajuste. Duela egun batzuk, Radio Televisión Espainolan egin zioten elkarrizketan transferentzien konpromiso politikoari bide ematea eskatu zuen ofizialki gauzatuak egonez arren, alegia eragin juridikorik gabeko ekintza politiko bat burutzeko eskatzen dio EAJak Espainiako gobernuari. Lepoan hartuta segi aurrera.
Hainbat urteren ostean ibilbidari behar moduko akabera jartzeko kontzertua emango dutela iragarri dute Pantxo eta Peiok. 2027ko urtarrilaren 10ean gauzatuko dute azken dantza Barakaldoko Beken. Festa handi gisa ikusten du kontzertua Pantxoa Karrerek. Azaldu du beti bil izan direla sindikatu laborari eta abarren alboan, eta nolabait euskal kontzientzia eta bikotekidearen ibilbidea parez pare joan direla beti. Nik ikusten dut, festa bat bezala, jende horiek beren bizitza, militantzia eman dutenak eskolegiaren alde, eta gure aldetik eman dugun bezala naturalki, kantuaren bidez. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepietan bada nabarmentzeko jazorarik, Zaloa? Aipatzen ibili gara lengoan ere, atzo bezala, Nafarroako iparraldeko Ipar Euskal Herriko laborariek bidea oztopatuta dutela, beraz AP 8 kilometroan Irunen, Baionako norantzan, kamioien zirkulazioa arautzeko neurri bereziak ezarri dituzte goizeko 7:00 arratsaldeko 5:00 Pegi. Eguraldiaren nondik norakoak ere jasoko ditugu, Iker Ibarluzea. Jasotzera egingo du eguraldiak asteazken honetan. Goizean goiz bereziki eguntxentian hodei dezente izango da zeruan, eta oraindik han-hemenka eta bereziki ipar partean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere, oso gutxi hala ere, goizeko lehen orduan erabat aterik geratuko da, eta pixkanaka bertan ostarteak nagusitzen joango dira, eta egoixuri aldean aldiz eguraldi argia izango da goizean goizetik. Arratsaldean hodei bakan batzuk, ostarte zabalekin tartekatuko dira, nahiz eta ipareki aldean hodeiak zertxoet ugarixeagoak izan. Haizeak goizean iparraldetik ahulxamar joko du, arratsaldean hegoaldetik finkatuko da, eta egunaren azken orduetan bolada arroren bat edo beste utziko du, bereziki ekialdean temperatura minimoek bera egingo dute, 1 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, Araba eta Nafarroako txoko batzuetan izotz puntu bat izatea baztertu gabe, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute, Erriberan edo Ebro bailaran izan ezik bertan gora egingo baitute, Kantauriar isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean errendituko dira maksimoak, eta Hego isurialdean 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Joarra Izpurua teknikan, martxoak 17 asteartea. Informazioaren aria. Guggenheim Museoaren patronatuak Urdaibaiko proiektua baztertu du. Arduradun politikoek onartu dute, ez dela proiektua bideragarria epe labur ertainan, hori bai, fokua proiektuaren oztopo juridiko eta administratiboetan jarri dute, ez gizartearen presioan. Beraz, bukatu da Guggenheim Urdaibai proiektuaren 2 urteko hausnarketa EPA, museoaren patronatuak urteko azken bilera probestu du, proiektuaren inguruko azken erabaki hartzeko eta ezezkoa gailendu da. Miren Artzailuz Guggenheim Bilbao museoko zuzendariak eman du erabakiaren berri. Patronatuak Guggenheim Bilbao museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Aho batez hartu den erabakiaren arrazoiak azaldu ditu Elisabet Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak. Proiektuak eragin duen errefusa ia aipatu gabe, oztopo administratibo eta juridikoak lehenetsi ditu. Bai ingurumenari jagokonez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez. Baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Diputatu nagusiak esan du oztopo nagusiena Muruetako ontziola dela. Honen baitako oztopo juridiko, urbanistiko eta naturalek 17 urte atzeratuko lukete proiektuaren exekuzioa. Eraikin bat bertan kokatzeak tramitazio luze, konplexu eta alan eta berme oso bakoa eskatuko leuke. Ibone Bengoetxea Kultura eta Euskara Sailburuak onartu du Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko entzute prozesua irakaspena izan dela. Azpimarratu nahi dut, erabaki hau, ebidentzian, ardura instituzionalean eta konpromiso publikoan oinarritzen dela. Guggenheim Urdaibai museoa gelditu izanak erabakiaren aldeko erreakzioak eragin ditu. Hori bai, eragile ezberdinak azpimarratu dute, zuzenketa izan dela harturiko erabakia eta presio soziala balioan jarri dute. Hain zuzen, erabakia iragarri berritan EH Bilduk Urdaibain bertan grabaturiko Peio Txandianoren bideo bat argitaratu du. Bertan azaldu du erabakia zuzena izan dela zehaztuz ez zegoela proiektu kulturalik. Zentzu komuna nagusitu da ze hemen ez zegoen proiekturik edo hala deitu dakioken ezer. Hemen egon dena okurrentzia bat, eta okurrentzia izan da biosfera batean museo bat egite.
EH Bilduko eledunaren ustetan hartu den erabakiak ikasteko balio behar du. Orain artean galdu den denbora, erabakien vertikaltasuna ala etorkizuneko proiektu sozioekonomikoen bideragarritasuna hitz egin du. Honek ere balio behar du beste azpiegitura batzuk ere auzitan jartzeko eta baloratzeko zeintzuk diren klima larrialdi garai hontan gure etorkizun sozioekonomikoa positiboki baldintzatzeko egin behar ditugun proiektu eta estrategiak. Alba García, Euskal Autonomia Erkidegoko Sumar mugimenduaren koordinatzaile orokorrak azpimarratu du zentzu komuna lehenetsi dela proiektua eten duen gizarte zibilaren jarduna. Zoriondu du Podemosetik, Richard Bakero koordinatzaile nagusiak azpimarratu du Urdaibaik zentzu komunak eta gizarteak irabazi duela. Greenpeaceek baieztatu du mobilizazio sozialaren bitartez, eten dela Euskal Herriko harribitxi naturalaren suntxiketa. Talde ekologistaren esanetan, oraindik zehazteke dago kostaren babesa 100 metrotik 20 metrora murriztu zuen agindu ministerialaren demanda. Guggenheim Urdaibai esto plataformak prentsaurreko eskainiko du goizeko 11etan Gernikako Astra eraikinean eta goizeko 9 laurden gutxietan, ez barkatu, goizeko 9:25 gutxitan gurean izango da Eider Gotxi plataformako eleduna. Eta esango dugu baita ere Gernika, Bermeo eta Mundakako zehazki udaletan dauden herri plataforma independenteek Busturialdea Urdaibairako plan estrategikoa indartzea eskatu dute. Eskualdearentzako inbertsio nagusia bidegorri bat dela kritikatu dute. Eskualdea zahartzen ari dela diote, gazteak kanpora joaten direlako, ez dutelako bertan lan egin eta bizitzeko aukerarik. Enplegua eta etxe bizitza lehenestea eskatu dute. Jose Mari Gorroño, Gernikako alkatea. Primero, actividad económica. Trabajo y vivienda, para que los jóvenes no tengan que salir y dejar para más tarde los carriles bicicleta para los que provisionalmente han destinado 23,8 millones, el 30,37% del presupuesto. Goizeko 8:11 bete-betean murgildu beharra dugu kontuen ekonomikoetan izan ere Euskal Herri osoari dagozkion datu sozioekonomikoek biltzen dituen txosten aurkeztu du Gaindegiak Baionan. Lurralde arteko alderaketa jaso dute eta iparraldeak hegoaldeak baino enpresa dentsitate handiagoa eta prestakuntza maila hobea duela ondorioztatu da. Txostenak 3 ondorio nabarmen utzi ditu. Bizkaiak du enpresa kopuru handiena, baina Lapurdi da 1000 biztanleko enpresa gehien duen lurraldea. Ipar Euskal Herrian ikasketa maila Hego Euskal Herrian baino altuagoa da, eta euskal hiztunen kopurua gora doa hegoaldean eta behera iparraldean. Lehen atalari dagokionez, txostenaren arabera Ipar Euskal Herrian enpresa dentsitate handiagoa da Hego Euskal Herrian baino. Zehazki, Lapurdik du 1000 biztanleko enpresa tasarik altuen 7 lurraldeen artean 123,9koa. Atzetik dago Nafarroa bera 90,2rekin. Hego Euskal Herrian Gipuzkoak du tasarik altuena, baina urrun dago 67,8rekin eta ondoren Bizkaia dator 75,2rekin. Zuberoak 72,6ko tasa du eta Arabak aldiz 71,9koa. Nafarroa Garaiak du 1000 biztanleko enpresa dentsitatearen zifrarik txikiena 58,6koa hain zuzen. Ipar Euskal Herriko jarduera ekonomikoaren lehen sektorea merkataritza, garraioa, ostalaritza eta gastronomia dira. 7.800 eta 87 enpresa zeuden 2023an manufaktura industriare apur bat azidelarik. 2011-2022 zikloko langabezia tasei erreparatzen die txostenak eta ondoriozatzen du 2016 urtea gailurra izan zela bai Ipar Euskal Herrian eta bai Euskal Herri osoan ere. Txostenaren beste atal batzuek etxe bizitza, euskararen ezagutza edo familia ereduek gizarte egituran izan duten bilakaeran dute aztergai. Lehenari dagokionez, Ipar Euskal Herriko etxe bizitza parkearen igoera nabarmena egiaztatzen da. 1978an 78.000 ziren eta 2022an berriz 216.000. Alokatutako etxe bizitza 141,9 da Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian berriz 15,3. Eta lehen sektoreren protestek hilar handiak eragin dituzte, Biriatun, Ipar Euskal Herriko abeltzainek 64 autobidea moztua dute Beskoitzen dermatosi nodularraren aurkako gaitzaren neurrien aurka protesta egiteko. Zehazki, honen aurka
borroka egiteko, zehazki dermatosi nodularraren aurka, borroka egiteko sakrifizio kolektiboak ez dira balekoak estatu frantseseko laborarientzat. Abeltzainek laguntza humano, psikologiko eta ekonomiko eskatzeaz gain, sakrifizio partzialak aldarrikatu dituzte. Zehazki, gobernuari irizpide aldatzea eskatu diote. Eta lakorik ez badago, errepideak blokatzen jarraituko dutela iragarri dute. Behientzako txertoak eskatu dituzte, eta hain zuzen, Elbe sindikatuko Julen Perezen esanetan, ezinbesteko erreminta da hau, abeltzaina lasaitu eta esperantza emateko. Urtarrilerako aurreikusten dira lehenbiziko txertaketak Ipar Euskal Herrian. Ene Nafarroak ere begionez ikusi du, Nafar gobernuak proposatu duen prebentziozko txertaketa proposamena. Horrela, soilik gaixotasuna duten abelburuak sakrifikatuko lirateke bakarrik, baina sindikatuak nabarmendu du, dermatosia eta antzeko gaixotasunen sorburua egungo ekoizpen eredu intentsiboa dela. Eta arlo ekonomikotik ere errelebo baten berri eman beharra dugu. Zehazki, BBKko izendapen batzordeak Unai Rementeria proposatu du, BBK Fundazioaren presidente izan dadin Xabier Sagredo ordezkatuz. Izendapena gaur bertan berretxiko du Fundazioaren patronatuak. Astelehen honetan jakinda Sagredok presidentzia uzteko asmoa jakinarazi duela arrazoi profesionalengatik. BBKren buruan 10 urte baino gehiago eman ondoren bere irteera asteazkeneko gaurko bileran ofizializatuko da. Haren ordez, Bizkaiko aldun nagusi ohia den Unai Rementeria proposatu dute. Gaur egun Rementeria elkarkidetza erakundeko presidentea da, sektore publikoko borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundea. Prestakuntzaz abokatu ekonomilaria, Deustuko Unibertsitatean lizentziatua eta ibilbide luzea du, bai administrazio publikoan eta baita politikan. Mundakako alkatea izan zen, Eusko Legebiltzarreko kidea, eta Bizkaiko aldun nagusi kargua bete zuen 2 legealdiz. Aurreratutakoaren arabera, gaur bertan baieztatuko da bere izendapena BBK Fundazioaren presidente gisa. Eta Nafarroko garraiolariek 17 urte daramatzate lan hitzarmenik gabe. ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatu deituriko grebaren baitako mobilizaziotan 132ko soldata igora eskatu dute. Sindikatuaren ustez, hitzarmen bat aurrera ateratzea oso beharrezkoa da guztiontzat, erritmo honetan jarraituz gero, gidaririk eta eskorga gidaririk ez dela izango ikusten baitute soldatak oso txikiak direlako, lana kontziliazioa oso zaila delako eta gainera sektorearen ezbehartasa oso handia delako. Kontziliazioari dagokionez, egutegi bat ezartzea eskatzen dute, sektorearen eskariaren arabera lan egiten baita. Informazioaren aria. Lakuako gobernuak berretsi duen arren, lanean jarraitzen duela eskumen transferentzia guztiak abenduaren 31 baino lehen eskualdatzeko, errealitatea da teknikoki ezinezkoa dela hau. Eusko Alderdi Jeltzaleak beraz, Pedro Sánchezen gobernuari sikera eszenifikazio politikoa egin dezala eskatu dio, atal teknikoak gerora egokitu daitezen. Lakuako exekutiboko bozeramale eta gobernantza administrazio digital eta autogobernuko sailburu Mario Barretxenak iragarri du, abenduaren 29an transferentzien batzorde mistoa bilduko dela, uztailean eta irailean politikoki itundu zituzten 5 eskumenen eskualdaketa ofizializatzeko. Bai, badaukagu data batzorde mistorako, izango da abenduaren 29an, eta batzorde misto horretan materializatuko dira 5 eskualdaketa ezberdin. Lakuako bozeramaleak eraberean 5 eskumen aldaketa hauetatik Sánchezen gobernuarekin lorturiko akorditako bat dela gogorakarri du eta abenduaren 29an gauzatuko dela akordioa. Dakizuenez akordio politikoa geneukan estatuarekin materia hauentzako eta dagoeneko, egin beharreko analisi tekniko juridiko hori datuak eta testuak lurrera jaisteko eta 29an materializatuko da. Pedro Sánchezekin Eusko Alderdi Jeltzaleak itxi zuen inbestidura itunaren arabera, oraindik egiteke dauden 15 eskumenei buruz, abenduaren 21 baino lehen transferitu egon beharko lirateke eta Lakuak negoziatzen jarraitzen duela dio, eta hala jarraituko duela EPA bukatu arte, baina ezinezkoa izan da eskuduntza guztien egutegia betetzea naiz eta astero biltzen den batzorde mistoa. Zehazki, 2 urte baino gehiagotan, 2023ko azaroko inbestidura akordioa sinatu zenetik 5 transferentzia bakarrik eskualdatu dira eta hoiei beste 5 gehituko zaizkia abenduaren 29an. Ez da, analisi oso sakona egin behar ulertzeko ezinezkoa dela 2025 bukatu arte gelditzen diren 15 egunetan falta diren 15 eskualdaketak osatzea. Honen bestez, Eusko Alderdi Jeltzalea, zehazki,
une honetan bilatzen dabil. Aitor Esteban, Euskadi Buru Batzarreko buruak pasaden asteburuan alderdiaren batzar orokorrean aipaturiko eszenifikazio politikoa litzateke bilatzen dabiltzala. Yo espero que por lo menos el compromiso político sobre cuál es el contenido de la transferencia se haya podido dar y que luego en los primeros meses del año que viene, ya técnicamente eso se ajuste. Baduela egun batzuk Radio Nacional Espainolan egin zioten elkarrizketan transferentzien konpromiso politikoari bide ematea eskatu zuen ofizialki gauzatuak egon ezarren. Alegia, eragin juridikorik gabeko ekintza politiko bat gauzatzea eskatzen dio Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiar Gobernuari, ziur asko euskal iritzi publikoari garaipen moduko bat aurkeztu ahal izateko. Eta etxerik gabeko pertsona bat astearte honetan hilda Donostiako EASO plazan, Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez eta autopsiaren emaitzen zain, lehen datuen arabera, heriotza kausa naturalengatik izan da. Iraia Kanbra. Ertzaintzak astearteko goizeko 9 eta 10 aldera jaso zuten abisua, polizia eta ambulantziak bertaratu ziren, baina ezin izan zuten ezer egin. Gizona plazako kioskoan zegoen, non antza denez gaua eman zuen eta bertan konortea galdu zuen. Mediku batek heriotza egiaztatu zuen. Etxebizitza sindikatuak gogorarazi du ez dela azken kasua, azaldu dutenez azaroaren 20an beste pertsona bat hiltzen Donostian eta heriotza hori etzela ez herritarrei ez da hedabidei ere jakinarazi. Testuinguru zabalago batean kokatu dute gertatutakoa. SIS erakundeak urrian aurkeztutako azken txostenaren arabera Euskal Autonomia Erkidegoan kalean biziren pertsonen kopurua inoiz baina handiagoa da. 2024 gutxienez 1556 pertsona zenbatu zituzten egoera horretan eta kopuru erreala handiagoa dela ohartarazi zuten gizarte erakundeek. Kolektibo sozialek salatute 100 pertsona kalean bizitzeko duten egoera dramatikoa eta administrazioen etxebizitza politikek etxebizitza duin bat eskuratzea zailtzen dutela. Etxebizitza eskubidea dela aldarrikatu dute eta merkatuaren logikatik kanpo utzi behar dela. Horren arira etxebizitza sindikatuak manifestazioa ditut igande honetan abenduaren 21ean eguerdiko 12:30. Donostiako Buleberdetik abiatuko da. Helburua bi heriotza hauek salatzea, erantzukizun politikoa eskatu eta bizitza baldintza duinak aldarrikatzea. Informazioaren aria. Goizeko 9:08, nazioartera begira jo beharra dugu izan ere Palestin akzioneko 8 kidek 37 eta 45 egun artean daramate gosegreban Erresuma Batuko espetxetan genozidioaren eta beraien atxiloketen aurka protesta egiteko. Atxilotuek armagintzako enpresen aurkako ekintzetan parte hartu zuten eta euren osasuna larriki okertzen ari da egunero. 2024ko abuztuaren 6an, 6 kide Bristolen Elbit Systems arma enpresa israeldarrak duen lantegian sartu ziren, eta palestinarren aurka erabiltzen diren dron eta armak zerbitzuz kanpo utzi zituzten milioika librako galerak sortu zen enpresari. Polizia antiterroristak 6 kide horiek eta beste kide batzuk atxilotu zituen ondoren, eta hori dela eta Filton 24 deritzo ekintzaileen osatutako talde honi. Gosegrebak arrisku bizia du, 5 kide ospitaleratu behar izan dituzte jada, eta legearen arabera euren atxiloketak gehienez urtebete epaiketarik gabe luzatu daiteke, baina lehen epaiketa urtebete baino gehiago atzeratu da jada. Britaniar gobernuak Palestine Action talde terroristatzat jo du, eta 14 urte arteko espetxe zigorra aurre ikusten da delitu horrengatik Britania handian. Nazioarteko erakundeek salatu dute legearen neurrigabetasuna eta protestaren eskubidearen mugak Nazio Batuen erakundeak eta Europako Kontseiluak salatu dute, eta Amnistia Internazionalak kritikatu du Erresuma Batuak disidentziak kriminalizatzen ari dela Palestinaren aldeko ahotsa isilaraziz. Esan behar dugu baita ere kolono ultrasionistek 16 urteko gazte bat hildutela tiroz okupaturiko Zisjordaniako Tuku herrian, Belenetik gertu, Israelgo armadak pasaden asteleanean bidalitako beste 16 urteko gazte baten hiletan parte hartzen ari zen kolonoek eraildako gaztea. Tokiko prentsak zabaldu duenez, aipatu hiletaren amaieran, kolono bat auto batetik irten eta bertan zegoen gazte talde baten aurka tiro egiten hasi zen horietako bat akatuz. Haserrea eta atsegabea areagotu da, 2024 ordu eskasean 16 urteko
bi gazte agurtu behar izan dituen Tuku herrian. 2023ko urriaren 7ak geroztik, 1000tik gora dira Israelgo kolonoek eta soldaduek Zisjordanian hildako palestinarrak zigorgabetasun osoz. Begirada guztiak Gazan eta bertako populazioak jasaten duen hondamendian jarrita daudela probestuz, Israelek areagotu du Zisjordaniako militarizazioa eta zabalduz joan dira kolonia ultrasionistak. Astearte honetan bertan, sarekadak burutu ditu armada sionistak, Nablus inguruko 3 herrisketan eta Nursams errefuxiatu kanpalekuko 25 etxe bizitza eraisteko agindua eman zuen, aurretik bertako etxe bizitzen erdiak eraitsita zituen arren. Operazio honek 300 desplazatu gehiago utzi ditu Zisjordanian. Krimen hauek salatzea garesti ordaintzen dute gainera palestinarrek. Israelgo Ofer espetxeko auzitegi militarrak Ayman Grayev aktivistaren atxiloketa administratiboa onartu du 6 hilabeterako kargurik gabe eta mugarik gabe luza daitekeena Israelgo justiziak sekretutzat jo duen prozesu batean. Israelgo soldaduek Grayev atxilotu zuten azaroaren 17an Jordan Aranean, kolonoen indarkeria dokumentatzen ari zenean. Soldaduek eskuburdinak jarrita eduki zuten, janaririk gabe eta 3 egunez kiboitua base militar batean Israelek 3.474 preso palestinar ditu gaur egun epaitu gabe, kargurik aurkeztu eta epe mugarik gabe. Eta Txileko presidente hautatu berria Jose Antonio Kast ultraeskuindarrak Pinocheten diktaduraren defendatzaileak Argentinara egin du bere lehenbiziko nazioarteko bidaia Javier Milei bertako presidentearekin biltzeko. Hego Amerikan ultraeskuinak bizi duen aro berria irudikatu nahi izan dute. Ez da ohikoa, kargu hartu ez zuen presidente hautatu berri batek nazioarteko bidai bat egitea. Are gutxiago bidai hori hauteskundeak egin eta 48 ordura egitea. Baina horixe bera da txiletarrek presidente hautatu duten Jose Antonio Kastek egin duena, itxura guztien arabera, bere gertuko aliatu izango den Javier Milei Argentinarra bisitatzeko. Felicitaciones. Qué triunfazo. Felicitaciones. No tengo duda, fue glorioso. Felicitaciones. No, por favor. Elkarri besarkada handia emanez eta bere garaipen izugarriagatik zorionduz jaso du Mileik Kast izan ere, asko dute amankomunean biek bat egiten dute euren jarrera ultrakontserbadorean, politika ekonomiko neoliberaletan eta euren herrialdeak odolustu zuten diktaduren aldeko jarreran. Etorkinak masiboki kanporatuko dituztela, migrazioa delitutzat joko dutela eta segurtasun handiko kartzelak eraikiko dituztela agindu du Jose Antonio Kastek. Azken aldian, bere tonua apaldu duenaren itxura ematen saiatzen ari bada ere. Kirol aria, naiz irratian. Eta 3 minutu gelditzen zaizkigularik goizeko 8:00 izan daitezen esango dugu. Realak Errege Kopako final 8renetako txartela lortu duela Eldensen mendean hartuta. Neurketako azken zatian sartutako gol bati esker. Erregoi Balategi, egunon? Egunon, pei egunon entzule guztiak. Reala kateatuta aritu dagia esan, norgehiagoka osoan, Eldenseri min askorik egin gabe. 80. minutuan aurretik jarri da Reala, baina aurrengo jokaldian enegarren akatsa egin du talde txuriurdinak defentsan eta etxekoek partida berdin dute. Luzapenera bidean zen kanporaketa, baina orduan heldu da Marinen gola, talde txuriurdinari garaipena eman dion gola 86. minutuan. Bat eta bi, hala, kanpoan utzi du Eldense Espainiako Federazioaren lehen mailan ari den taldea. Sergio Franteskok taldea utzi eta Jonan Sotagiren behin-behineko erreleboarekin etorri dira aurketa. Azkain hemen barron gauzenak dano pertsonak eta dano sufritzau, ez? Eta zure ekipok galtzen da benin eta dinamika txar baten da benin, bai zeu eta bai inguruguk asko sufritzen da, ez? Eta orduan, ez da erreza, ez? Holan zau esenin, posik egoti, energi hori eukitxi eta bar, ez? Da nik uste, lehenengo puntu hori zala, ez? Barriro energia hori, gogo hori berreskuratu, eta nik uste gaur egon dala hori, eta gaurko garaipenaz, saiatu, datorren larun batin geixa eukixen hori. Txamponaren bestaldean, Eibar 2025-2026 denboraldiko Errege Kopatik kanpo gelditu zaigu. Beñat San Joseren taldeak ezin izan du final 8renetara aurrera egin, lehen mailako Elxen aurka utxeta bat galduta. Adam Boaiar, Elxeko jokalariak 27. minutuan kanporaketan erabakigarria izan den gol bakarra sartu du. Eibarreko atezaina bera ez du asmatu pase ematean eta Adamek adi-adi baloia lapurtu eta
saretara bidali du. Bigarren zatian, 71. minutuan, Gipuzkoako taldeak gol aukera bikaina izan du berdinketa lortzeko. Jose Korpasi penaltia egin diote eta Korpasek berak jorti du, baina Dituro Otezainak geldik eta bikaina egin du. Hala Ibarrek ligako urrengo jokaldi izango du jomugan, badakizue baita ere Beñat San Joseren postua jokoan egon daitekela, ostiralean izango dori, berriz ere Ipuruan etxean, Valladolid izango dute aurkari arratsaldeko 8:30 aurrera. Eskerrik asko Goi. Gero arte. Euskotrenek jakinarazten du. Badator Santo Tomas. Zatoz Euskotrenekin Euskal Nekazal jaiaz gozatzera eta ahaztu autoa. Zerbitzuak gau eta egun trenez eta metroko 3. linean. Informatu ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leioak ditu. Eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeranikan. Bai, alkainen. Bertsozaleak zarie. Kotxean zoazie Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera. Onik heldu zarie, baina konturatu zarie denboran atzera egin dozuela eta mende honen hasierako final batean zagoziela. Ez, mende hasierako ez. 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finala izango da larunbat honetan, eta Naiz Irratian zuzenean jarraitu alko duzue. Aitor Bizkarra Ruiz. Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola. Gorka Pagona Barraga Agorria. Jone Uria Albizuri. Oiana Bartra Arenas. Onintza Enbeita Maguregi. Saber Altube Sarreon Handia. Zabat Gaiete Beitia Abaroa. Larunbata abenduak 24:00 hasita. Bilboko Kasillatik, Eli Pagola, Andoni Rekondo eta Eneko Abasoloren eskutik. Taia hurrengoan agertzen garen etorkizunean. Bizkaiko bertso finala, Naiz Irratian. Informazioaren aria. Goizeko 8:30 pasat aldu zaigu analisi mailaren tenorea. Goiz honetan gurekin daude Ainhoa Etxaide sindikalista eta Joseba Permatxe ekonomilaria. Egunon. Egunon. Kaixo egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Kafeina eskutan, orduan horrekin ja lasaiago. Ainhoa? Ondo, ere bai. Dos. Herriak irabazten duenean beti gustura hartzen da. Hortik jo beharra dugu gaurko honetan, Guggenheim Museoaren patronatuak Urdaibaiko proiektua baztertu egin baitu. Arduradun politikoek onartu dute proiektu ez dela bideragarria epe labur ertainean, hori bai fokua proiektuaren oztopo juridiko eta administratiboetan jarri dute ez gizartearen presioan. Amaitu da Guggenheim Urdaibai proiektuaren 2 urteko hausnarketa epea. Museoaren patronatuak urteko azken bilera baliatu du proiektuaren inguruko azken erabakia hartzeko eta ezezkoa gailendu da Miren Artaius Guggenheim Bilbao Museoko zuzendariak eman du erabakiaren berri. Patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Hau batez hartu den erabakiaren arrazoiak azaldu ditu Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak. Proiektuak eragin duen errefusa ia aipatu gabe oztopo administratibo eta juridikoak azpimarratu ditu. Bai ingurumenari jagokonez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez. Baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Diputatu nagusiak berretsi du oztopo nagusiena Muruetako ontziola dela. Honen baitako oztopo juridiko urbanistiko eta naturalek 17 urte atzeratuko lukete proiektuaren esekuzioa. Eraikin bat bertan kokatzeak tramitazio luze, konplexu eta alan eta berme oso bakoa eskatuko leuke. Bai, Bengoetxea Kultura eta Euskara Sailburuak onartu du Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko entzute prozesua irakaspena izan dela.
Entzute prozesuak ikaskuntza baliotsua ekarri digu, naiz eta oraindik amaitu ezten. Erabaki honen erreakzioa jaso nahi dugu, eta gurekin da, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako Eider Gotxi, egunon? Egunon. Zer modu zaude? Ondo, posik. Hain zuzen, bertan bera gelditu da Guggenheim Urdaibai Stop proiektua, nolako balantzea egiten duzu erabaki honi buruz? Bueno, balantzea positiboa da, baina badauka bere alde iluntzoa edo tristea ere. Azkenean, hau gertatu behar zan, ez zeukan beste biderik, hasieratik esan dugu proiektu hau legez kanpoko proiektu bat zala, eta hemen egin behar ziren lege moldaketak itzelak ziren, eta harritzen gaituna da, lege hauek administrazioetatik bideratzen dira, administrazio horietan agintariak daude, eta agintariak hasieratik jakin dute lege hauen moldaketa ezala bat ere erreza izango, eta ilegaltasun hori mai gainean zegoela hasieratik. Oin horretan babestea proiektu hau bertan bera usteko, arduragabekeri utza da. Ez dugu ahaztu behar, bidean zenbat diru zautu den, diru publikoa, bideragarritasun horren bila, ibili diren bitartean, ezta? Eta gero, bestalde batetik, hainbat aldiz entzun dugu, adibidez, nigo goratzen dut ETB-ko platoan jesarrita itxasatutza, guri gezurti deitzen, eta bestalde batetik astilleroari txatarra deitzen, eta irain ekologiko deitzen. Esan ziguten proiektu honeri esker, astillero hori hortik atarako zutela, hori zala bereien helburua, lurrak errestauratzea eta akuiferoak deskutsatzea. Hain ikusiko dugu benetan zein den borondatea. Proiektu hau bertan bera gelditu da, baina astilleroak hor jarraitzen du. Nori izango da astillero hori ataratzen lan egin beharko duena? Agintariek, lan hori dagokienak edo herritarrak atara beharko dugu berriro be astilleroa hortik. Horrein zuzen, zehazki atzokoan, erabakia iragartzeko unean aipaturiko terminoak ere badira, evidentzia, ala atzematen zela hasiera batetik erabakiaren konplexutasuna, zer sentitzen duzu orain halako hitzak entzutean? Nik ez dut ulertzen. Hasiera batetik zuk badakizunean proiektu bat konplexua dela, ezin zara irten, Unai Rementeria irten zan moduan esaten, bai ala bai proiektu hau egingo zela, eta gero, Elizabeth Etxanobek hitza hartu zion eta berriro esan zigun bai ala bai proiektu hau egingo zela. Hasieratik badakigu proiektu honen bideragarritasuna ez dela erreza, ez dela posiblea, hitz horiek soberan daude. Herritarrak eskara tontoak eta tontotzat hartu nahi izan gaituzte. Herritarrak egin dute hemen oposizioa, oposizio hori ez balitz existitu, Guggenheima dagoneko eraikitzen egongo ziren. Palafitoa ez dezagun ahaztu, 2025ko, 2024ko abuztuaren 8an ilizitatuta zegoen. Eta palafito hori bertan bera gelditu da, gu jarritako errekurtzoak aitik, eta Muruetako biztanleek lurroien jabeak diren biztanleek jarritako errekurtzoak aitik. Hemen ez da instituzioetatik inongo borondaterik egon hausnarketa serio bat egiteko. Etori da guk egiten dugun irakurketa. Herriak gelditu du proiektu hau, ez instituzioek egin duten benetako hausnarketa batek. Hainbat traba aurkitu dituzte, hasieratik hor zeudenak, eta horretara eusten dira oin, esateko proiektu hau ezin dela egin. Proiektu honek, Busturialdean, boto galera itzela ekarriko zien, eta hori da kontutan eduki duten gauza bakarra. Horre zehazki, guztira 18 bat urteko prozesua izan da hau. Orain egon beharko luke ardura politikorik edo zuek eskatuko duzu alakorik? Gure ustez egon beharko litzateke, duda barik. Baina gu eskara hori eskatu beharko dugunok. Badago hor oposizio bat, eta uste dugu oposizioak, iruzurrak gertatzen direnean arduraz eskatzen dituzte ardurak, eta kasu honetan ere gauza bera egin beharko litzateke. Astilleroa zergaiti dago hor. 2018an iraungita daukan emakida bat dago bitartean. Iraungita. Lur horiek okupatu egiten ditu. Lur batzuk bere izenean jarrita ditu. Lur publikoak pribatu izatera pasatu dira. Zergaitik. Guk badaukagu txosten perizial bat, peritu txosten bat prestatuta, eta laster kostazen aurkeztuko dugu. Eta berriro diot, herritarrek egin beharko dugu berriro be, agintariek egin beharko luketena. Ingurune guzti honen babesa,
Urdairaiko patronatuari, Bizkaiko Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari dagokio. Eta beraiek dira aktiboki hau kudeatzen egon beharko liratekenak. Eta astillero honen egoera aztertu beharko dutenak. Guk aztertu dugu. Guk badaukagu txosten hori eginda. Beraiek egin beharko lukete. Eta ardura hori norbaitek eskatu beharko luke. Eta orain arte zautu dan diru publiko guztiaren ardura ere eskatu beharko litzateke. Duda barik. Hor, bada oraindik ere demanda judizial bat argitzeko, Greenpeacek horretarazi zuen atzokoan, Muruetako babes eremua, 100 metrotik 20 metrotara murriztearen ingurukoa. Jakin nahi dugu, ea zer espero duzun zentzu honetan, orain proiektua baztertu ostean egon daiteken bestelako erabakirik? 3 demanda daude mahai gainean. Momentu honetan Audientzia Nazionalean 3 demanda daude. Guk ere demanda berdina daukagu sartuta. Orduan, Greenpeace aipatzen dugu, eta Greenpeace aipatzen dute komunikabideek, ez dakit errezagoa izango litzateke Greenpeaceen aurrean makurtzea, herriaren aurrean makurtzea baino, onartzen dugu. Baina lehenengo demanda guk sartu gendun, eta demanda hortze dago. Demanda horrek emango dituen fruituak ez dakigu zeintzuk diren. Ez dakigu zeintzuk diren, ikusiko dugu. Baina kontua da, beste hainbat demanda daudela momentu honetan bidean. Eta hori da, beraien ardura. Beraiek badakite astillero hori zein egoeratan dagoen hortze. Eta astillero hori ez litzateke hor egon beharko. Berriro diot, nork egingo du astillero hori hortik ataratzeko saiakera? Beraiek esan ziguten, beraiek atarako zutela proiektu hau erabilita. Proiekturik ez dago. Atarako da astilleroa hortik? Horixe bera, galdetzen jarraituko dugu, Eider Gotxi, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea, esker mila goiz honetan gurean izateagatik eta zorionak. Eskerrik asko zuei eta zoriona Busturialdeari eta Euskal Herriari. Goizeko 9:20 gutxi dira, Joseba, eta Ainhoa aipatu nahi dugu, elementu hau zuekin ere, elementu aski garrantzitsua da, eta jakin nahi dugu, orokorki, hasteko, nola ikusten duzuen gertatutakoa, Joseba? Bueno, nik uste dut, aipatuan bezala, lehendabizi azpimarratu behar dugun ideia herri garaipenaren dela, ez? Eta nik uste dut hori importantea dela, munduan sarri jasotzen ditugu berri txarrak, adibidez, igandean bertan Txiletik, eta nolabait, munduko hainbat eskualdetan eta hainbat herrialdetan, ez? Nolabait gizarteak eta erabaki politikoak eskuinerantz jotzen duten une honetan, ez? Euskal Herrian horrelako herri garaipen bat lortzean ikustu dut benetan azpimarratzekoa dela eta garrantzia handia duela. Badakit horako garaipenak izan ditugula lehen, badakit gero komentatuko dugu, ez? Hemendik gutxirare greba orokor baten deialdia dugula eta gurea badituela, gure herriak dituela ezaugarri bereziak, baina horrek ere batzutan ikustu dut nolabait garaipenak berak erlatibizatzea eramaten gaitula eta uste dut oso importantea dela konturatzea momentu honetan proiektu honen aurrean ze interes ekonomikoak zeuden. Hemen eredu ekonomiko bat zegoen planteatuta, eredu ekonomiko hori aurrera ateratzeko, eta hori da azkenean Bilbon eta Donostian garatzen ari den eredu ekonomikoa. Eredu ekonomiko horren atzean hotelak daude, eredu ekonomiko horren atzean irigintza eredu oso bat dago, etxe bizitzaren inguruko espekulazioa dago, turismoari begirako eta ostalaritzari begirako herri eredu ekonomiko osoa dago, eta beraz horren aurka borrokatu duen herritarren parte handi bat izan da, eragile soziale, sindikal eta politikoekin batera lortu dutenak. Eta uste dut, benetan garrantzia eman behar diogula, asko zegoelako jokoan, eta hori delako irabazi dena. Ez da, bentintzat, lehenengo hausnarketan hori azpimarratuko nuke. Ainhoa? Nik orain Josebak utzi duen lekuan eta gero jungoren mobilizaziora, baina ondo esan bezala, badago eredu ekonomiko edo Euskal Herriaren, hauentzat EAEren etorkizun ekonomikoari begira planteatzen den diseinu ekonomiko bat, baina badago ere kudeaketa modu bat, gobernantza ereduarena, ondo aipatu denez, baina baita Pradalesek eta bere momentuan errementeriak hainbeste goraipatzen duten publiko-pribatuarena. Hori ere bazen proiektu honen atzean dagoen gauza bat.
publiko-pribatua bere horretan esatea, ez da, ez errezatea, porque ez dago inor publiko-pribatuaren harremanaren kontra. Beste gauza bada, ze paper jokatuko duen publikoak, zein paper jokatuko duen pribatua. Eta kasu honetan da, publikotik eman eta pribatutik jaso, ez? Eta hori ere, zalantzan auzitan jarri beharko litzateke, ze eredu horrekin badakigu nork ematen duen eta nork irabazten duen beste galtzen dugun bitartean. Ni atzokoarekin oso adierazgarria egin zitzaidan, oso gutxitan ikusten dugula agerraldi bat 3 emakumek ematen dutela. Ez bada adibidez mugimendu feministarena, ez? Eta atzo 3 atera ziren proiektu bat atzera botatzeko eta ze dimentsioko proiektua, eta oraindik ez ditugu entzuen Urkulluk bai, jaunkasi zenean, helari komunista deitzeaz gai, Guggenheimekin zerbait esan zuen, baina proiektu honen atzean errementeria dago tematu egin zana, eta atzo BBK fundazioaren, publiko-pribatuaren sustatzaileetako bat fundazioaren buru jarri zuten. Baina hemen badago ere beste pertsonai bat, nire ustez ere, paper oso garrantzitsua jokatu duena, eta da Aitor Esteban. Gogoratuko duzue, ez dakizen bat agerraldi egin zituen Madrilen 40 milioi euro lortu zituela, 40 milioi euro lortu zituela proiektu honetaz arro eskatzen. Proiektuaren atzean atera zen bere garaian ere Iberdrola, zein diru laguntzen bitartez esan zuen Urdaibairen ez dakiz zer egingo zuela, uste dezala, transizio energetikorako eskola bat jarriko zuela, horretan inbertsioa egingo zuela, okerrez banago, ziren 200 milioi, baina gero diru laguntzetan 600 gora milioi elkarriko zituela. Datuak momentu batean, eta buruzari naiz, beraz datuekin ez gelditu zehatzakin. Zaren dut, hemen porrot egin du proiektu batek, baina lortu behar duguna da porrot egitea Euskal Herriarentzat diseinatzen ari diren etorkizun ekonomiko hori, baina baita publiko proiektu eredu hori, ez? Eta horrek proiektu porrot egingo badu, ni guztiz ados nago mobilizazioaren aldarrikapenarekin. Horrelako gauzak ospatzen ditugulako izango dela. Badirudi esatea, mobilizazioa lortu dugu dela, ez duzu ezer berria esango, ez justu hori da, gaur esan behar dana. Eta atzera begiratuko badu urte bukatzen ari denean, segurazki txalotu ditugun edo postu gaituen albisten atzean mobilizazioa dago. Joseba? Bai, nik egitu nahiko nuke gauza bat, uste dut Eider Gotxik 2 aldiz aipatu duelako, eta benetan ere iruditzen zailako garrantzia baduela, ez? Eta kasu honetan, uste dut, merezi duela mailaren gainean jartzea, eta hurrengo aste eta hilabetetan horri behirako nolabait hildo bat ere jorratzea, eta da, operazio guzti honek, hau da, duela urteak hasitako operazioa, eta atzo amaiera eman zitzaiona, ze kosto publikoa izan duen, eta horren inguruko ardura politikoak. Nik uste berak esaten zuen bezala, hasieratik zekiten oso gauza saia eta konplexua zela, eta ara ez dut arazorik izan, ez proiektua egiteko eta proiektua ordaintzeko, ez lizitazioak martxan jartzeko, ez proiektu horri aurre egin dieten, salaketen horrean abokatuak ordaintzeko, sektore publiko, administrazio publiko ezberdinetan, langile ezberdinak ere jarri dituzte horri begira lanean, eta uste dut horren inguruko salaketa publikoa eta politikoa behar dela, eta nolabait persona hauek, hain zuzen ere, Ainoak oraintxe bertan aipatzen zituztenek, nolabait guri, denoi, herritarroi, eragin diguten diru publikoaren xauketa hori salatu beharko genukela, eta horren inguruko lanketa bat uste dut iruditzen zaila garrantzitsua, ez bestela egia da, garaipen bat ospatzen ari garela, eta hori dela bereziki azpimarratzen ari garen bezala egin behar dena, baina nik uste ere gogora ekarri behar dela, egin duten horrek ze kostoa izan duen herritarrentzat. Ari horretatik jarraiki, une batean ere, pentsatu dut, zergaitik ez, Eider Gotxiri ere galdetzea, eta orain zer, bada ere mai gainean den galdera, eskualdeak zer behar duen etorkizunerako, baina pentsatu berri dut, eskualdeak dauzkan behar izan hoiek bihurtu daitezke orain diru kontu hoiek, ardura politiko hoiekiko estalki berria? Ainoa? Beharko lukete, nire ustez lehenengoa izango litzateke
hori ez esaten ari garena, kontuak atera beharko dira, eta norbaitek esan beharko du zenbat diru galdu den, eta horretarako gordetako zenbat diru gelditzen den, ez? 40.000 milioi gelditzen badira, hartu baziran Estatu Espainoletik, Sánchezek horrela onartuta aurrekontuetan, hori hor dago, eta hori izan daiteke Urdaibaik eskatzen duen, zakit deitu birmoldaketa ekonomiko, baina egia da, Urdaibaien behar dela eskuhartze publikoa, behar dela bultzada publiko bat eskualdeari etorkizun ekonomiko bat emateko, eta beraz, momentu honetan hori buruan norbaitek bada mahai gainean jartzeko momentua, inork ezin duelako esan dirurik ez dagoela. Hau egiteko dirua bazegon, bestelako proiektuak egiteko dirua egon behar da, beraz, nik uste dut momentu honetan, galdeketa bat egin da, herriari entzun zaio, horrelakoak esan ditzakegu, nire ustez gogotxarrez entzun zaio, baina orain bada ere, suposatzen dut, bertako udalek eta bertako eragileek hitza hartu eta zenolako Urdaibai nahi duten, behar duten esateko momentu. Hain zuzen, 40 milioi hoiei buruz galdetu zioten atzokoan Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiari eta Europa Press agentziak jaso duenez, orain Bizkaiko Foru Aldundiak negoziatuko du zehazki Espainiar ministeritzarekin 40 milioi euro horiek ez itzultzeko, eta aipatu zuen Etxanobek diru hori baliatuko dela ingurugiroaren garapenerako ekimenak sustatzeko, eta horre besteak beste aipatu daitezke albistak aipatzen du horre badagola zehazki lurraren deskontaminazioa edota eremuen birnaturalizazioa, eta aipatu zuen Etxanobek atzokoan Daliako partzelaren deskontaminazio lanetan dabiltzala, lan asko dagoela oraindik, eta hori da diruari dagokionez aipatu dena oraingoz. Txikikeri bat ere bada, baina arreta deitu didan kontu bat ere bada, atzokoan Miren Arzaiusek eman zuen lehen hitza, berak iragarri zuen proiektuak ez zuela etorkizunik, baina erabili zituen hitzak izan ziren aurrera ez egitea, erabaki da, esan beharrean atzera egitea. Txikikeri bada, baina ez dakit. Atentzia deitzen izuezue honek, Joseba? Niretzat ez da txikikeri bat, lotxa maten di, baina justo lehen gortan orkestu nuen tesia, hain zuzen ere egin nuen diskurso ekonomikoaren inguruan, eta diskurso ekonomikoan erabiltzen diren metaforak, ez? Eta metafora horietan aipatu duzun hori, ez? Hau da, guri aurrera egitea, esaten diote, adibidez, Urdaibaiko proiektua aurrera ekonomikoki aurrera egitea suposatuko luke, eta atzeko ez. Beraiek, kasu honetan ez dute, atzera, hau da, guretzat gure mendebaldeko kultura, honetan aurrera egitea zebai positiboa da, atzera txarra, gora egitea, baina berez, hori nolabait, mendebaldeko kulturaren, nolabait, ezkerretik eskubira idazten dugun bezala, eta musulman aldarre bestera batetara alderantziz idazten dute. Uste dut oso importanteala kasu honetan, beraiek atzoko gunean, ez zutelako, onartu nahi, kasu honetan atzera egiten ari zirela, gure mendebaldeko kulturaren metafora hori barneratuta, eta uste dut benetan garrantzitsua dela nolabait arduradun politikoek eta ekonomikoek erabiltzen duten hizkuntzari erreparatzea. Eina? Nik zozadarekin ez da inolako txikikeria. Nik uste dute hizkuntza funtsezkoa dela, eta badaude hitz batzuk agertzen ez direna, erabiltzen ez direna, konnotazio bat daukatelako, eta horiek ez erabiltzeko beste batzuk asmatzen direla. Ni krisi garaian tokatu zitzaidan paperangatik, kasi histeri berri bat egin ahal izan nuen, ezaguna zitzaizkidan hitzak hitz berriekin ordezkatuz. Gogoratzen dut murrizketa esen existitzen, zan dimentsio berri bat, eta horrelakoak 11, gogoz irakurriko dut Josebaren tesia horretan. Nik uste dut, niri Urdaibairekin eta atzera bota daiteken proiektu inamovible horietako bat dela kontutan hartuz, burura etortzen zait behin eta berriro Abiador handiko trena. Ez dago atzera egiterik,
hor urteak daraman hori, proiektu handi bat delako, eta ikusten ari gara hondamendirako, hondamendi ekonomikorako eta etekin ekonomiko oso gutxi herriarentzat bat bera ere emango ez dituen horretan, goazela aurrera, eta batzuetan geratzen den arrazoi bakarra da, inor ez dala ausartzen ateratzea, ez da esatera, onaino eta atzera egiten dugu erabaki honetan, ez? Orduan nik uste dut oso ados nago Josebarekin hori kultura politiko baten muinean dagoela. Esango nuke, atzera egitea, hori ezinezkoa izatea, baina baita atzera egiten duenari zigortzea ere. Eta ez dakize punturaino, bigarrenak ere ez du laguntzen lehenengo akatxo hori gainditzen. Baina, bai, badirudi oso zigortuta dagoela eta oso penalizatuta dagoela onartzea, mahai gainean momentu batean jarri duzun egitasmoa, ez dela egokia eta beraz atzera egiten duzuna. Eta ikasiko bagenu hori egiten, segurazki 11 proiektu botako lirateke atzera, baina ez litzateke galerak izango alternatibei bide emateko aukera bat izango litzateken neurrian. Posten naiz, bide horretatik joan izan nahi noa, zehazki, EH Bilduk Urdaibain bertan grabatutako bideo baten bitartez, Pello Otxandionaren hitzentan aipatu zuen erabakia zuzena dela eta zehaztu du ez zegoela proiektu kulturalik. Zentzu komuna nagusitu da, ze hemen ez zegoen proiekturik edo ala deitu dakioken ezer. Hemen egon dena okurrentzia bat, eta okurrentzia izan da biosfera batean museo bat egite. Honen ostean, ondorio hainbat zehazten ditu, eta horietako bat ere bada, zehazki, buruz esaten ari naiz, zehazki, goitik berako proiektuen amaiera heldu dela, eta baita ere, entzungo dugu Ibone Bengoetxea, azpimarratu duelako entzute prozesua baliagarria izan dela. Entzute prozesuak ikaskuntza baliotsua ekarri digu, naiz eta oraindik amaitu ezten. Ezagit, bi adierazpen hauek lotuta ikaspen bat delakoan entzute prozesua eta bestalde, amaitu dela, Otxandianok iragartzen zuela, amaitu dela, goitik berako proiektu horien ezarpena ezakit, jasoera hau, gertaera honek ere etorkizunean euskal politika gintzan, proiektuen egite horretan ere, ezakit, ekarriko luke, agaso bestelako abia puntu bat edo eta bestelako zerbait, Ainhoa? Politika gintzan, espero baiet, nik egia esan jotan ez daukat inolako esperantzarik aldatuko direnik, edo ez bere garaian orain 3 urte esan zuten zaharkituta egon zitezkeela, eta egiten ari diren aldaketak edo egiten ari diren berrikuntzak zaharkitze horren gainean izaten ari dira. Beraz, niri berdin zaite, ajetak zer egingo du, iduritzen zait besteok ikasi behar dugula honetaz. Eta nik uste badagoela ikasgai bat mobilizazio sozialari begira eta herri mugimenduei begira, eta da galdeketa egin denean, benetan balio handia eduki duela proiektua bultzatzen duen AJaren oinarri sozialaren iritzia. Hau da, kaltetuko dio ez betikoak ez esatetu dugulako, baizik eta beraien eremua edo esparru edo beraien hautesleak direlako ez esaten zutenak. Orduan, nik uste dut hor badagoela proiektuei aurre egiterakoan eta bere garaian esaten genuen, beti internetaketak zen garrantzi duen eta orain jarraitzen dugu esaten, baina egin behar dugula ahalegin bat ez bakarrik mobilizatzeko prest dagoen jendearen artean, baita ere mobilizatu gabe ere eta segurazki isilik, baina horrelako proiektuen kontra dagoen jendearekin. Horrek eskatzen du lan handia, eremu ohituraz elkarlan gutxi egon den eremuarekin arituz, baina hori herri hausnatu beharko litzateke eta aukera handiak ematen dituela iruditzen zait. Joseba, zuretzat beste galdera bat daukat eta hain zuzen, lehen, egon garela diskurtsoaren kontua aipatzen, sare sozialetan irakurri nuen, pertsona batek, Twitterreko erabiltzaile batek parekatzen zuen, Lemoiz ez zela egin, Urdaibai ez zela egin,
bi garaipen, bezala azpimarratzen zituen pertsona horrek, buruz ere ezakit nork txiokatu zuen hori, baina diskurtsiboki aurrerantzean politikoki ere erabiliko da, eztabaidetan edota gaurkotasun politikoan seguraski baietz, baina eztabaida politikoetan edota erabakiak hartzerako garaian Urdaibai bera kontrargudio bat bezala, hau da esan ez, begira zer gertatu den Urdaibain, nolatan egingo duzu hau? Erreferentzia bat bilakatu daiteke hau? Bueno, nik uste dut baietz, nik uste dut oso proiektu garrantzitsua zela Bizkaiarentzat, Bizkaiko eskualde handi batentzat, eta baita ere, lehen aipatuan bezala, beraien eredu ekonomikoari begira, eta nik uste dut erabiltzen jarraitu beharko genukela, edo behintzat kontuan hartu beharko genukela. Nik uste dut importantea dela ulertzea, etorkizuneko garaipenak lortzeko funtsezkoa dela nolabait gure indarretan sinistea. Eta horretarako, iraganeko garaipenek garrantzi handia daukate, hain zuzen ere erakusten dutelako garaipen horiek posible eta bideragarri direla, ez? Nik uste dut, aipatu duzun bezala, Lemoitzekoak urteetan, erreferentzia indartsu eta handi bat izan den bezala, nik uste dute oraingoan, nahi baldin bada beste maila batean, baina uste dute maila ere oso handi eta garrantzitsu batean, interes ekonomiko oso handien kontra jo duen herri bultzada bat izan dela, eta herri bultzada horrek lortu duela, Ainoak esan duen bezala, oso hegemonikoa bihurtu arte, eremu oso zabaletara iritsi arte, eta hain zuzen ere, nik uste dut hortik atea behar ditugula, Ainoak orentxe bertan zioen bezala, ondorioak aurrera begira ere, bestelako proiektuen aurka egiteko, eta noski, adibidez, Eider Gotxik aipatzen zuen bezala, eskualde horretan dauden arazoei aurre egiteko, eta konponbideak ere bilatzeko. Ados, goizeko 9 dira azken ordukoek nabarmendu beharra ditugu, eta esango dugu, pentsiodunen mugimenduak 24 orduko itxialdia hasi berri duela Gasteizen, gaur Gasteizen burutuko duen mobilizazioaren atarian. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Peie eta egunon entzuleok, alaxe da 50 pentsiodun inguru itxialdia egiten ari dira. Asteazken honetan 24 orduz Koroatzearen elizan Gasteizen ostegunean Arabako hiriburuan eta Iruñan manifestazioen besperan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitutako manifestazioa 11etan hasiko da Gasteizen, Bilbo plazatik abiatuko dira Legebiltzarrean aurretik igaro, eta handik gertu amaituko da Katedral berrian. Nafarroako hiriburuan ere mobilizazioa espero da, deituta dago elkarretaratzea 11:30 izango da parlamentuaren aurrean, eta talde parlamentario guztiei zuzendutako idazkia erregistratuko dute, beraz, hurbiletik jarraituko dugu pentsiodunen mugimendua egiten ari den itxialdi hau bestelako kontuetan ere, eta kontu kurioso bat, paseari batek ez usteko desatxekina hartu zuen atzo Eibarko Santa Cruz ermitaren ondoan ibiltzen ari zela. Gora begiratzean ermitako kanpaia etzegoela ikusi zuen. Orain arte inor konturatu ez bada ere, baliteke kanpaia duela egun batzuk desagertua izana, eta ez da lehena Eibarren duela 2 hilabete izan ere, lapur batzuek San Salvador ermitako kanpaia eraman baitzuten. Santa Cruzaren kasuan ere, Eibarko herrigunetik kanpo dagoen ermita da, Mandiola bailaran eta, Arrateko santutegitik gertu kokatzen da. Aipatzearen kanpainaren desagerpenak, atxekabe handia eragin omen du, batez ere inguruko baserritarren artean, Gorosta eta Mandiola landa auzoek Santa Cruzeko jaiak ospatzen dituztelako maiatzean, eta inguruan ere oso preziatua da Eibartarrentzako aisialdirako gune hori. Eta azken kontu bateren nazioartean, Donald Trumpek Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Venezuelan sartu eta ateratzen diran petroleo ontzi guztiak erabat blokeatzeko agindua eman duelako Nicolás Maduro, Venezuelako presidentearen gobernuaren kontrako Washingtonen presioa areagotze aldera. Trumpek berak esan du bere hitzetan Venezuela Hego Amerikako historian inoiz izan den armadarik handienaz inguratuta dagoela, eta horrela errepublikanoak iragarri du erabateko blokeoa dagoela Venezuelan sartu eta irteten diren petrolio ontzietan.
Hauek nabarmendu ostean egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei, egunon entzulea. Asteazken goiz honetan Guggenheim Urdaibai Stop plataformak agerraldia egingo du patronatuaren bileraren ostean. Politika kontuetan Santos Zerdan senatuko ikerketa batzordean izango da. EH Bilduk osasun mentalaren inguruko proposamena egingo du osteguneko plenorako. Imanol Pradales lehendakariak eta Alberto Martínez osasun sailburuak azpiegitura eta ekipamendu sanitarioen plana aurkeztuko dute. Gainera, Denis Itxasok bilera izango du Errenteriako alkatearekin tentsiogunea nola doan ebaluatzeko. Bilboko udalak berriz, emisio basuko guneetako ordenantzaren urrengo fasea aurkeztuko du. Beste kontu bat, Gasteizko Legebiltzarrean kontrol polizialaren mekanismo independenteen txosten aurkeztuko dute, eta bestalde Bingen Zupiriak ertzaintzaren enplegu plana izango du hizpide. Nafarroako parlamentuan lansaioa dute BDZ-ak Kafek Jerusalemen duen proiektuaren ingurukoak azalditzan. Elak eta labek manifestazioa egingo dute bestalde Gasteizen euskaraz lan egin eta bizitzeko eskubidea bermatu, euskararik gabe kalitatezko zerbitzu publikorik ez lelopean. Eta sindikatuek eta patronalak Gipuzkoako egoitzen inguruan hitz egingo dute gaur, eman dugu pentsiodunen itxialdiaren berri ere, Irungo Zaixan kamioilari baten heriotza salatuko dute, eta Iruñan patronalaren blokeoa salatuko dute Lorezainen hitzarmenari. Ipar Euskal Herriko nekazarien protestak ere jarraituko ditugu. Bestalde Euskal Herrian euskarazek agerraldia egingo du Baionan otsailean 4 kide epaituko dituztela eta kirolekin goaz, futbolean Osasuna Hueskaren aurka lehiatuko da 7etan eta Labesek Sevilla izango du parean 9etan. Saskibaloian Bilbao Basket Priebitzaren aurka arituko da 7etan eta Baskonia Monakoren aurka iluntzeko 8 Eskubaloian berriz Bidasoa Granollers, Bera Malaga eta Betionak Lanzarote parez pare egongo direnak. Kulturan Katakrakek lurraren altxamenduak kolektiboaren lehen astinduak aurkeztuko du, San Sebastian Postala Postal liburua ere aurkeztuko dute, De Feria Donostiako arte eszenikoen azoka eta amaitzeko baita Tabakalerako 2026ko programazioa ere. Adi egongo era, guzti horrietaz, eskerrik asko Itxaso. Oso ondo, gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko konturik? Bai, pegi 5 kilometrotako autopilaketak ditugu, AP8an, Irungo 0. kilometroaren parean, Baionako norantzkoan, trafiko zuzendaritzak kamioiak erregulatzeko neurri bereziak aktibatu ditu atzoko kolapsoa errepikatu daitekeelako. Bestalde muga kamioientzat itxita dago goizetik, trafiko zerbitzuak jakinarazi duenez, 7etatik 5etara kamioien zirkulazioa arautzeko neurri bereziak aplikatuko dira. Eguraldiari dagokionez, esango dugu neguri giroko temperaturak dauzkagu launenetan, 6 gradu Gasteizen, 8 gradu Iruñan, 11 gradu Bilbo, Donibane, Garazi eta Maulen, 12 gradu Donostia eta Baionan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barduzeak. Jasotzera egingo du eguraldiak asteazken honetan. Goizean goiz bereziki egun sentian hodei dezente izango da zeruan eta oraindik han-hemenka eta bereziki ipar partean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Oso gutxi hala ere, goizeko lehen orduan erabat aterik geratuko da eta pixkanaka bertan ostarteak nagusitzen joango dira eta egoixurialdean aldiz eguraldi argia izango da goizean goizetik. Arratsaldean hodei bakan batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira, nahiz eta iparekialdean hodeiak zertxoet ugarixeagoak izan. Haizeak goizean iparraldetik ahul xamar joko du, arratsaldean hegoaldetik finkatuko da eta egunaren azken orduetan bolada arroren bat edo beste utziko du, bereziki ekialdean temperatura minimoek bera egingo dute, 1 eta 10 gradu bitartean arrendituko dira, Araba eta Nafarroako txoko batzuetan izotz puntu bat izatea baztertu gabe, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute, Erriberan edo Ebro bailaran izan ezik bertan gora egingo baitute, Kantauriar isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira maksimoak eta hego isurialdean 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Nekazaritza ekologikoan argi dugu. Sigilo ekologikoa ofiziala da eta ziurtatzen du produktua benetan zainduta dagoela. Osasuntsua eta naturala, barazkiak lurrean hastea eta ganadua aire zabalean bizitzea da. Hau da logikoa, ekologikoa. Nire erreleboari lur emankorra eta etorkizun hobea eskaini nahi dizkiot. Zuk ere argi baduzu, kontsumitu elikagai ekologikoak. Ekologikoa dena hobetzeko. Informazio gehiago ekolurra.eus. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailak babestuta. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da.
LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste, gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa, eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Lau eta erdiko Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere laugarren txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin lauterdiko Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, Naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz irratian. Goizeko 9:10 une honetan eta esango dugu eta gordea genuen gaurko egun honetarako ondorengo aipagaia lanbiderteko gutxineko soldata propioren aldeko greba orokorra deitu bai dute. Euskal Herriko gehiengo sindikalak martxoaren 17an jarduna eteteko deia egin dute aldarrikapenak bizi duen blokeo enpresarial eta instituzionala gainditzeko. Confebask eta zen patronalek negoziaketari uko egin diote eta Gasteizko legebiltzarrean EAJ, PSE, PP eta Voxek uko egin zioten 128.000 lagunek sinaturiko herri ekimen legegilari. Nafarroan uko egin zitzaion soldata propioa ezartzeko herri ekimen legegileari ere lurraldeak ez duelako halako eskuduntzarik argudiatuz. Honek 18.000 lagunen babesa zuen. Horiek ala, Elala, Besteila, Siru eta Etxalde sindikatuek Hego Euskal Herrirako lanbiderteko gutxieneko soldata propioa aldarrikatuko dute helduden martxoaren 17an. Sindikatuek eskatu dute 1.500 euroko lanbiderteko gutxieneko soldata ezartzea Hego Euskal Herriko lurraldeetan eta horretarako langileen estatutuaren 27. artikulua moldatzea eskatu dute Lakua zein Nafarroako gobernuek lanbiderteko gutxieneko soldata ezartzeko eskumena izan dezaten. Sindikatuek nabarmendu dutenez, igoerak zuzenean eragingo du soldata arrakalan, ala gizartearen sektorerik zaurgarrienetan. Berretsi dute ere, aldarrikatutako 1.500 euroak erreferentzia izan behar dutela gutxieneko pentsioa ezartzeko, eta bestalde lanbiderteko gutxieneko soldataren igoerak gainontzeko soldaten goranzko negoziazio kolektiboan eragina izango duela azpimarratu dute. Bai, pagai honetan girotzeko eta murgiltzeko jakin nahi dut, ea zer espero duzuen sindikatuek greba deitu ostean, Ainhoa zurekin hasiko gara. Grebak denborarekin deitzen direla, denbora asko eskatzen dutelako lantzeko, eta espero dut pixkanaka lan munduan indar hartuko duen eta gorputzatuko duen mobilizazio bat izatea, azkenean greba eguna emaitza bat izango dalako. Espero dut lehenengo hitzetatik harago patronala mugitu behar izatea, bi arazo izango dituelako. Guk lan mundua mobilizatzea lortzen duzunean eta aktibazio hori lortzen duzu neurrian, grebaren hurrengo egunean ez da ezerezean gelditzen. Eta badaukazu indar guzti hori, oinarrizko soldata negoziatzeko mahai batera eramatea, edo baduzu lantokiz lantoki borroka hori suspertzera eramatea eta gatazka zabaltzea, ez? Orduan horrek erabakiak hartzea eskatuko dio patronalari, berak kontrakoa izan arren. Eta espero dudana da, eremu politikoan greba hau irakurtzen jakitea, eta atzo entzun ziren, edo entzunez ziren iritzien gainetik,
kontutan hartuta, erabakigarria izan dela, herri ekimen legegileari esmandako eseskoa, espero dut jaurlaritzaren aldetik ere, zeo zer egotea, badalako aldarri bat ez duela kajoian sartuko ILP-a, sartu duen bezala. Beraz, langileen aldetikan lan handia, eta patronalaren eta instituzioen aldetik, jaurlaritzaren aldetik bereziki, etxeko lan asko. Joseba? Bueno, nik uste dute, hainoak esaten zuen hildo beretik lan handia egin beharko dela, azkenean ere, lehen esaten genuen gaian bezalaxe, lortuko badugu, gizartearen eremu zabaletara iristea eta egun horretan, greba handi bat izatea eta garaipen egun bat ere izatea, uste du alako benetan, alako greba egunek lortu dezaketela, hain zuzen ere, ez bakarrik gaia maiaren gainean jartzea, ez baizik eta gaiari konponbide bat bilatzeko beharrezkoa diren urratsak ere behartu ditzakelako, nik uste dut dagokigula denoi urrengo aste eta hilabetetan horren aldeko olatu bat altxatzea. Ez da nik uste dut altxatu behar dugula olatu hori hiru arrazoiengatik, ez? Bat nik uste dut Ainoak aipatu duela, eta da nik uste dut aurrekoan ere horrela idazten nuen ere txio batean, iruditzen zait greba bera deitzea ariketa obligazio moral eta demokratiko bat zela, hain zuzen ere jokoan dagolako politika egiteko eredua. Aurreko gaian aipatu dugu entzute prozesua kontuan hartu dutela, kasu honetan ari gera bai lanbidarteko gutxieneko soldataren kasuan milaka herritarren sinadurak jaso zituela parlamentuak, hain zuzen ere horren inguruko eztabaida egiteko eta egun batetik bestera atzera bota zutela. Beraz, nik uste dut politika egiteko eredu zaharkitu antidemokratiko hori eta pentsatzen duena demokrazia dela bakarrik 4 urtean behin, bozka ematera, herritarrek bozka ematera eta gainontzeko 4 urtetan beraiek edozen gauza egin dezaketela, adibidez, atzo aurkeztu zuten industria planarekin egin duten bezala, hau da, 4 urtean behinzuk bozka ematen dezu, eta gero nik industria plana enkargatuko diot enpresa pribatu bati, eta gero aurkeztuko diot Confebaski. Horrela labur bildu egiten da, beraien politika ekonomikoa egiteko eredua, eta uste dut greba hori martxoko greba izan behar duela, hain zuzen ere politika eredu horren kontrako greba bat. Iruditzen zait, noski justizia sozialaren ikuspuntutik funtsezkoa dela, Europako kartak azpimarratzen duela, bat besteko soldataren honeko 60 izan barko lukela, lanbidarteko gutxineko soldata, eta beraz norabide horretan bai ikuspuntu ekonomiko batetik eta ikuspuntu ekonomiko sozial batetik aldarrekatu beharrekoa dela, eta iruditzen zait hirugarren arrazoia funtsezkoa dela eta garrantzia handikoa dela, eta da elkartasun ariketa kolektibo izugarria dela. Zergatik diote, hau, azkenean berrian ere entzun dugun bezala sektore zaurgarrienei eragingo lieken neurri batetaz ari garelako, eta beraz gizarte osoak egin behar duen nolabait ariketa kolektibo bat izan behar duelako, jakitun kasu askotan zuzenean ez digula guri eragingo, hain zuzen ere soldata gutxieneko soldata kobratzen ez dugunei, baina denon eskutan dagoela hain zuzen ere sektore zaurgarri hoiek dituzten soldatak euneko handi edo duin batetara igotzea. Beraz nik uste dut 3 arrazoiei hoien inguruan eta sindikatuak ziurrenik mailaren gainean jarriko dituzten beste batzuekin lan itzela egitatokatzen zegula horrengo hilabetetan. Hain zuzen, aipatzen genuen moduan, lanbidarteko gutxieneko soldata propiaren aldeko greba orokorra deitu du Euskal Herriko gehiengo sindikalak heldu den martxoaren 17irako, eta zehazki jarduna eteteko deia egin dute aldarrikapenak bizi duen blokeo enpresarial eta instituzionala gainditzeko. Deialdi honetan sakontzeko gurean da Mitxel Akuntza, ela sindikatuko idazkari nagusia. Egunon? Egunon, peio. Bueno, jakin nahi dugu, zer espero duzue greba hau deitu ostean? Bueno, gauza asko. Besteak beste gaur soldaten inguruan dagoen blokeo egoera hori gainditzea. Eta lehen orain entzuten nahi naiz esaten zenutena. Azpimarra jarri nahiko nuke ere gauza batean, hau elkartasun greba bada, baina bada ere soldata guztien aldeko greba bat. Hau da, beko soldatak igotzen direnean, horrek beti laguntzen du goian dauden soldata horiek are gehiago igotzen, ez? Eta hori bada ere bai greba honen
helburu bat, soldata guztien aldeko greba bat egitea. Finean, guztut ikusten baldin badat, zer egoeretan gauden, testu inguru zehatz batean planteatu greba hau. Oain dela gutxi, Foesa txostenak argi eta garbi uzten duena da, giota gehiago direla, euskal gerota, aldintza prekariotan, edo kasi ari batetik zintzilik dauden gizartearen porzentai handi bat badagoela prekaritate horretan, prekaritate sozial horretan, etxe bizitzak asko baldintzatzen du bai jende askoren egoera, eta baita ere soldata baju horiek, ez? Orduan hartzen baldin badugu, gizartean dagoen pobrezi tasa hori 25% kokatzen da, ez da gutxi, hartzen baldin badugu, halako kontutan hartzen badugu zertaz hitz egiten ari garen, ez? Hartzen baldin badugu ere bai, lehen osan dut etxebitzaren hauzia hartzen baldin badugu ere bai, herri ekimen legegilerekin gertatu zaiguna demokraziaren eza, eta nola gure ustez normalizatzen diren autoritarismoarekin zerikusi dauzkaten erabaki politiko batzuk, ez? Eta guzti hori kontestu global eta Europan ere ematen den autoritarismoaren gorakada, fascismoaren gorakada hortan, besteak beste, ez baina jarri nahi dutena da, egungo gizarte estatua edo behintzat eraiki dena, ez? Eta zerbitzu publikoen aldeko ere bai kontrako dinamika bat. Orduan testu inguru guzti hau hartuta, guk martxan jarri genuenean gutxieneko soldataren aldeko borroka honetan lortu nahi genuena hau zen, hain zuzenetan, batez ere soldata gora tiratzea, eta batez ere bajuen prekaritate hortan dauden langile hoiena, ez? Eta ez dut entzun, zegin duzen guztia bukaerara iritsi nahi zuen konexioa indiatenean, baina bi bide aukeratu ditugu, eta bi bide horiek oztopatu edo, prensarrekoan esan nuen bezala, martxan jarri genituen bide guztietan ateak itxi dizkigute, eta guk hemen egin duguna da, normalean esaten zaiguna, egin beharreko bidea hori askotan esaten dena, elkarrizketarena, negoziazioarena, eta bar, eta agerian geratu dena da, horrek ez duela balio. Horrek ez duela balio, patronalak ez duenean eseri nahi, eta gobernuak eta parlamentuaren porzentai handi batek kontra egiten duenean halako ekimenen aurka, ez. Orduan, uste dut hipokresia handia dela, egunotan hitz egiten ari garena, aste honetan ere, Mikel Torresen hitzak entzun ditugu, eta ez dakit, nahi oso daigarria egin zait, ikusi dugun, eta jakinda ere planteatu ditugun bide guztiak legalak direla, elkarrizketarekin lotuta dela, eta negoziazioarekin lotuta dela, eta denetan itxi dizkigutela horiek, hitz egitea orain elkarrizketari buruz ezer gertatu ez balitz bezala, uste dut hipokresia hutsa dela, eta agerian uzten duelde bai, ez dakatela inongo alternatibarik planteatzen dugun aldarri honen aurrean. Horre, gero sakonduko dugu horretan, baina hain justu, gaurkoa egun berezia da, abenduak 17, gaurtik aurrera, 3 hilabeteko epea hasten da zehatz-mehatz. Jakin nahi dugu, martxoak 17 aldu bitarteko prozesua nolako izango da, bada kronograma bat? Bai, joango gara iragartzen ekimen ezberdinak, baina uste dut importantea dela ere bai, grebataz hitz egin dugunean, eta badakigu greba bat ez dela nolanahiko ekimen bat, eta sindikatuok egin ditzazkegun ekimen horien artean hau dela eskala handienen kokatzen dena, politizazio prozesu batean gaudela ere bai. Hau da, aldarri zehatzak jarritu mahai gainean, guk 1.500 euroko gutxieneko soldata bat aldarrikatzen aldatzen ari gara batez ere eskumen bat buru jabetzarekin lotuta dagoena, hemen erabakiak hartzeko, baina badakigu ere bai garaiotan, eta leheno komentatu dizkizuedan elementu guzti horiek arte eta kontutan hartuta jakinda ere nolako testu inguruan gauden, hemen politizazio prozesu bat ere martxan jarri nahi dugu. Hau da, gaur egun ez baian dagoen hain handi batean gizartean da, ia
eskuinak eta eskuinetik gertu dauden sektore horien baloreak gaientzen diren, edo bestalde ezkerretik eta elkartasunetik eta bestelako gizarte baten alde egiten dugunon baloreak gaientzen diren, eta soldaten aldeko borroka hau eta batez ere gutxieneko soldata horren borrokan kokatzen dugu politizazio prozesu hori. Bada ere modu bat ere agenda politikoan kokatzeko, eta prozesu hortan greba horrek dakarrena da gero lan handi bat, batez ere lantokitara iristeko, sozializazio bat egiteko, eztabaida bera pizteko eta batez ere langile klasea inplikatzeko gizartearen politizazio horretan. Greba deialdiak erreakzio ezberdinak eragin ditu, aletu nahi ditugu hauek ere, Tamara hauek esan baitu, ez dauela soldata igoera, agendan aurrikusia. Zer diozu, honen bueltan, zer diozu patronalaren posizio honi buruz? Aurretik ere esan genuen, patronalak bain eta berriz esan du, honetaz, modu baten edo bestean esan dute paso egiten dutela honetaz, eta ez dutela gurekin eseri nahi, hirutan atea itxi digute, eta baina eta berriz esan diegu, honetaz hitz egingo da, eta honetaz hitz egin beharko dugu, eta seri beharko duzu da, eta bestela jarraitu beharko dugu sindikalki eta politikoki presionatzen patronala mai batean esartadin, ez? Eta ez da berria, esan nahi dute Confebask ezagutzen duen donork badaki zein den bere posizioa, oso posizio autoritarioa, guk askotan esaten dugu Confebask da, Europako patronalik autoritarioenetariko bat. Eta gogoratu behar dugu, 2000 okerrez panaiz hor dago Ainoa, ustute... Bai, hemen dago. Ainoak, ni baino deki ezagutuko bau, 2014an martxan jarri zuten ekimen baten bitartez, Rajoyren gobernuan prozesu bat eta lapi ilegalizatzeko. Eta ilegalizazioaren argudioa zen, ez zitzaiela gustatzen, gu auzi politikotan aritzea hau da. Kasu hortan, fiskalitateari buruz iritzia ematea, edo abiadura handiko trenaren kontrako jarduerak edo iritziak ematea. Hori da Confebask. Eta Confebaski buruz hitz egiten denean oso bitxia da ere bai, zein den Confebask, eta nolako zilegitasuna duen, hau gutxitan aipatzen da, baina Confebask da gaur egun diru publikoarekin finantziatzen den estruktura bat, zilegitasuna hemen Euskal Herrian batez ere COek Espainiako instituzio batek ematen diona, eta inork ez dakiena zenolako ordezkaritzarik duen, ez duelako esaten ere zenbat enpresak ordezkatzen dituen eta zenbat afiliatu dituen, ez? Hori da Confebask, ez? Orduan Confebask da lobby bat, eta lobby lana hori egiten du, eta hemen daukagun ere albiste txarrena da gobernuak, kasutan Pradalesen gobernuak Urkullurenak egiten zuen bezala, lerrotzen diela beraiekin edozein eztabaidatan, ez? Eta halako ekimena jartzen ditugun martxan jartzen ditugunean halako gauzak ere agerian geratzen dira, eta hori bada ere halako ekimenen ekarpen bat. Aipatu duzu Iñigo Urkullu lehendakaria bera. Ez dago grebarekin pozik, esan du perbertsoa dela oparatusunaren aurka egiten duelako. Zer diozu? Ez da inolako sorpresatik ez. Ez dute norbaitek herri hontan greben aurkaitz egin badu Urkullu izan dela. Ez oso garbi bere posizioa onda oso lerrotuta Confebaskekin. Esango nuke orain askoz bitxiagoa dela ez duelako hitz egiten, garai batean zeukan ardura politiko horretatik. Orain Atlantik bezalako organizazio batetik hitz egiten du, eta horretan arakatzen baldena pixka bat ikusteko zer den, ikusten dena da hor, enpresek ordaintzen duten. Hau honek normalean gauza asko ulertzen laguntzen du, jakitea nork finantziatzen dituen proiektuak, eta hor da BBVA, Iberdrola, Petronor eta bezalako enpresak. Eta oso gerikoa da Urkulluk norentzako egiten duen lan, baina orain are bitxiagoa da, horregatik ez duelako gaur egun ardura politikorik, eta hitz egiten duelako hori enpresa horien bozera maila izango balitzen zela.
Horre aipatu duzu lehen ere, Mikel Torres sailburua, berak negoziazioa aldarrikatu du, eta aldarrikapen horren aurrean ere, askotan, ere goraberak izaten direnean, aipatzen da, EAEko zehazki elkarrizketa sozialaren maila. Ez dakit, hau ateratzen denean izaten duzu, tentazioa bileraren batetik pasatzeko? Ez, inolaz ere, guk aspaldian ikasi genuen zer dien mai horiek, eta desberdindu berdia, askotan hau da patronalakola, ez dakit, kontraargumentatzeko edo jartzen duen adibidea edo elementua, ez? Eta hemen desberdindu berdia, guk planteatu dugu lanbide arteko mai bat, eta hau da, kasuntan, legeak gutxieneko soldata bat lortzeko finkatzen duen bide bat. Bai, hau da, ez da ad hoc sortutako mai bat. Hau da, bide legala, kasuntan, gutxieneko soldata hori lortzeko, ez? Horri esan dio Confebaskek ez, horri egin dio hauko, ez? Eta Confebaskek hemen zer egiten du, ateratzen du, beste mai bat, mai tripartitua dena, bera joaten dia maioetara gobernua lagunduta, hiru alderdi hiru partera dituztelako, gobernua, sindikatuak eta patronala, ez? Babestuagoa sentitzen dielako mai horietan gobernua baldin badago, eta mai horiek bi helburu izaten dituzte batez ere propaganda egitea, hau da, islatzea gizartearen aurrean harmonia badagoela, adostasun badagoela, eta gauzak ez daudela ingizki, eta gai garela patronala, gobernua eta sindikatuen artean gauza konpontzeko, eta hori ez da egia, beste, mai horiek ez dakatelako inongo edukirik, ez? Eta bestea da, desmobilizazioa, beraiek planteatzen dutena da, eta hori askotan ikusten da, mai herri hontan, osakidetzarekin gertatu da, segregazioarekin, mai ezberdinak, segurtasunarekin, mai ezberdinak martxan jartzen direnean normalen izaten da horretarako. Sensazio emateko zerbait egiten dela, baina azken finean bilatzen dena da sindikatuen desmobilizazioa, eta gu ez gaude inolaz ere horretarako, ez? Eta elkarrizketa mai sozialoitaz hitz egiten denean, guk esaten dugu, ez dago ez elkarrizketarik, ez sozialik, zen dute ez ezer sozialik, besteak beste, azkenengo urtetan, eta urte luzeak izan dira herri hontan, ez dago neurri bakar bat ere, hor esertzen dira, eta gainera gutxiengoan esertzen dira, UGT eta komisiones, ez dira 30% iristen, baina hor esertzen dira gobernua eta patronalarekin. Eta guk esate goin eta berriz, baina, zein da azkenengo 20 urtetan hartu duzuen neurri interesgarriena edo argigarriena, eta ez dago bat ere. Orduan hori da realitatea, ez da gaur egun elkarrizketa mai horiek geizki deituak dauden elkarrizketa mai horiek erabiltzen dira, esango nuke hori kuarta bat bezala edo aitzaki bat bezala, hobe esan da, ez esertzeko esak behar duten tokitan, eta ez hitz egiteko hitz egin behar gauzetaz. Horre, nahiko nuke, baita ere jakin, ea Nafarroan zer gertatu den, grebaren berri emateko prentxaurrekoan horra aipatu baitzen, blokeo jarrerari batu zaiola UGT eta Komisiones Obrera Sindikatuak. Zer egin dute? Bai, esango nuke, Nafarroan ematen dela muturreko egoerarik, zaiena, batez ere, kasuntan Euskal Autonomia Erkidegoan UGT eta Komisionesek kontzat ematen zuten lanbide arteko negoziazio hori, eta pres zeuden patronalarekin esertzeko, Confebaskekin, hortango planteatzen genuen horrein genuen 1.500 euroko proposamena, eta Nafarroan ordea kontrakoa, hemen ez dute ez da eseri nahi, eta hor badago elkarrekin patronala UGT eta Komisionesekin adostutako erabaki bat, mailan ezagertzeko eta deialdia egin genuenean 3 parte horiek, UGT Komisiones eta patronalak egun berean deitu zuten gauza bera esateko, ez direla horre seri behar, eta zutela honetaz hitz egin nahi, ez? Eta hori da, hau ez da berria Nafarroan gertatzen dena kontutan hartzen baldin bada, azkenengo 30 urtetan eman den realitate bada, eta konzertazioa eta eredu sindikal eta patronal propioa sortu da Nafarroan, hemen bideratu dira finanziazio publikotik kantidade handinak
Nafarroa hortan izan da hori, gehien elkarrizketa sozialaren eredu hori gehien finanziatu den erkidegoa izan da estatuan, ez? Eta beste hori izan da, ela eta laben kontra egiteko, ez? Baina esango nuke ere bai, planteatzen dugun greba honek lagunduko duela besteak beste hori agerikoa egiten eta zailagoa izango dutela orain erabili dituzten argudioekin jarraitzeko, hau da, Nafarroko langile batek, edo zein langile batek, uste dut nekez ulertuko lukela, kasuntan UGT eta komisionesek esatea Nafarroan 1.194 eurokin bizi daitekenik. Eta gu planteatzen duguna da hori, Nafarroan erabaki nahi dugula gutxieneko soldata hori, igo behar dela gutxieneko soldata hori, eta horretarako dauden bi bide horiek harrakatu behar direla, ez? Uste dute oso zaila dutela, eta ikusiko dugu, aberre zenolako pausoak ematen dituzten, baina behintzat ere argitzeko edo behintzat gehiago sakontzeko balioko du grebanek. Eta EAEko kasuan? Bueno, hemen ez dakigu zer egingo duten, pensatu behar da, lortuko bagenu Confebask mai baten segaztea, etorriko jatekela, orain arte egin duten bezala, baina ez dut uste gauza gehiagorik espero daitekenik bi sindikatu hauetatik. Uste dute oso argi hitz egin dutela, planteatu dugunean Euskal Herrian erabaki nahi dugula, beraiek hitz egin dute, PNV-ek hitz egin duen bezala, eta PS-ek hitz egin duen bezala, edo PP edo POX-ek hitz egin duten bezala, Espainiako lan merkatuaren batasunari buruz. Beraientzako importante da mantentzea, Espainian prekarietatea homogenizatzen duen elementu hori. Ez? Gure ustez hori akats handi bada, demokratikoki eta bestalde ere bai lan baldintzetatik ezin delako kasuntan prekarietaten bitartez hemen homogenizazio bat bilatu, ez? Eta esango nuke hori konzeptualki arazo bat dutela, demokratikoki burujabetza gehiago eskatzen dugunean, baina esango nuke ere bai oso zaila den, ulertzeko oso zaila den posizio batean daudela. Elementu guzti hauekin galdituko gara, Mitxel Akuntza dela sindikatuko idazkari nagusi, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Bai, eskerrik asko zure beste bat arte. Bazken elementu horietatik jarraituko dugu, zehazki Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen posizioa, esaten zuen laguntzak bargudiatzeko konplexua izango direla posizio horiek, eta noski, jakineko nuke, zuek nola ikusten zuen hori, horrek, Mitxel Akuntzak aipatzen zuen kontzeptu zen, prekarietatearen homogenizazio bat, ez dakit, zuek hau nola ikusten duzuen, ze gogoan dugu, lanbidarteko gutxieneko soldataren bueltako herri ekimen legegilean, hori ere aipatu zela, ez da baidan, Espainiar estatuarekin ere, ea zer gertatzen zen, Joseba? Bai, nik uste ulertu berdela, ziten ari garen greban eta egiten ari dan aldearen atzean edo, oinarrian badagola ere, burujabetza ariketa bat, eta hain zuzen ere, Euskal Herrian horrelako erabakiak hartu al izatea. Eta nik uste alde horretatik, Komisionesek eta UGTek nik uste historikoki, bai enpleguari dagokione alorrean, eta bai pentsiori dagokione alorrean, beste motatako posizioa izan dute, kasu honetan, nolabait, Espainiako, nolabait, zeitaterako orain, Espainiako eremua, aintzat hartuz, ez? Bueno, nik uste dute, nekez, ikuspuntu demokratiko batetik nekez aurre egindakiokela, nolabait egiten ari den aldarrikapenari, ikuspuntu ekonomiko batetik nik uste beste batzutan hitzein dugula tertulia honetan, zein da Euskal Herrian bizitza maila, zein da orokorrean Euskal Herrian etxe bizitzaren eta eguneroko, nolabait, gastuen inguruko prezioak, eta zergatik Euskal Herriak izan behar duen, edo Euskal Herriak izan behar du, hain zuzen ere, estatuko beste eskualdeek, edo beste lurraldeek dituzten soldata minimo bera. Ez daka inolako logikarik, garbi dago ekonomikoki ere,
noski politikoki eta demokratikoki ere, ala izan beharko genukela, baina ekonomikoki ere ezberdintasunak oso handia direla gure herrian, industriaren pisua askoz ere handiagoa da, adibide asko jarri ditzakegu, bai gastuaren ikuspuntutik eta bai ekoizpenaren ikuspuntutik, eta horrek ere nik uste dut justifikatu egiten duela eta ulergaitz egiten duela, hain zuzen komisiones eta UGT-aren jarrera. Ainoa? Bai, nik uste dut batetik, Nafarroan Mitxelek esan bezala badago sistema propio bat urteetan hamarkadetan hori errotu dana, hor hasiera batean borroka apartheidarena izan zen, gogoratuko duzu, baztertuta zegoen, eta ela joko gutxi zuen, baina nik uste dut hor, bai ela eta bai lab, erronka zein den argi daukatela, eta da gehiengoak kentzea, eta beste sistema batera joatea, ez? Eremu politikoan erregimen atzean ustea esan zan hori. Aldiz, bai iduritzen zait, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan greba honek, baina baita eremu politikoan gertatzen ari direnak eta behartzen diela UGT eta komisioneseri, baina bereziki komisioneseri zirt edo sart egitea. Zane dut, estatuarekin errealitatea geroz eta ezberdinagoa izango da, beste baldintza batzuk daudelako, baina baita beste gaitasun batzuk ere, ez? Hitz egiten denean, ultraeskuina iritsi daitekela, eta hitz egiten denean PP-ren politikak ekonomikoa zeintzu izango direnago edo bestea. Hemen, nik uste gaudela ja ziklo batean, nun euskal errealitatea deitutako hori, edo deitu bertzaion hori, gorpuzten doa oso luzerako. Beraz, komisionesek erabaki behar du, bere lerro sindikala, hemengo errealitatearen arabera, edo estatuan hartzen diren erabakiekin finkatzen duen. Eta greba honetan, erabaki hori, edo auzi hori egongo da atzean, eta horrela izango da, nire ustez, aurrerantzean momentu askotan, ez? Beraz, ikusiko dugu, zan nahi dudana da, ez da bakarrikan lanbide arteko soldataren aurrean duen jarrera jokoan dagoena, baizik eta hemen gorpuztuta dagoen eta batera edo bestera, baina aurrera egingo duen ziklo berri baten ze lerro sindikal finkatzen duen da jokoan dagoena. Eta nik komisioneseko antzuten ditudanean, egia da, badaukatela aukera eta baldintza bere burua hemen kokatzeko, bozeramaileak euskaldunak direlako, errotuta daudelako belaunaldi berriak sindikatuan eta lantokietan, eta horrek aukera ematen duelako beste gauza batzuk egiteko, berez badago euskal esparrua ezagutzen duen gizon batan Madriden agentzek, aukera badituzte lerro hemengo egoerari erantzuten dion lerro bat finkatzeko, eta iduritzen zait, ez dakiten borondatea, ez dakit ez den gaitasun edo indar nahikorik, baina iduritzen zait, pentsatzen dutela, baina gehiago daukatela jokoan momentu honetan. Eta asko gustatu zait, soldataren greba deitu denean, soldataren auzia nola jarri den eztabaidaren erdian, ez? Eta soldata ez ulertuta momentu honetan lan merkatuan dagoen bakoitzak etxera eramaten duen hori, baizik eta langileon eskutan dagoen diru iturri nagusia delarik, langileon eskutan dagoen diruaz. Hitz egiten, eta beraz, ez da bakarrikan lan merkatuari dagokion greba bat, ez da bakarrikan momentu honetan soldatapeari direnei dagokiona, jokoan ari gara ziklo ekonomiko luze baterako, ze hazkunde ekonomiko batean gauden, diru sarrerak zenbatekoak izango dira, eta aurrera beharrean atzera egiten ari direla kontutan edukita, iruditzen zait, badela soldatak eztabaida politikoan jartzeko greba, ez? Joseba, azkenikan, aipagaia guzteko, galdera bat egin nahi nizun, aste honetan, EAEko komertzio ganbarek iragarri zuten barne produktu gordina 2% igoko zela. Ezagit, halako aurreikuspenak egiten direnean ere aurre ikusi beharko litzateke soldata igoera edo pixkator eztabaidarako balio beharko luke honek? Bai, ni esan behar dut askotan oso eszeptikoa naizela, ekonomilaria izan da ere, ekonomilariek egiten dituzten aurreikuspenekin, ez? Ikusten baldin badugu eta norbaitek denbora baldin badoka eta interesa baldin badoka, nik uste eta merezi duela ikusten nola Eusko Jaurlaritzak urtero
egiten duen aurrekuspena, normalan kurso erdian pixka bat malgutu egiten du eta berantza egiten du, ez? Interesa handiak egoten direlako, ez? Bueno, hori esan da orokorran aurrekuspenen inguruan, nik esango nuke, ez? Normalean esaten hori da, ez? Barne produktu gordina, hori, 2 edo 3 igotzen baldin bada, logikoena izango litzateke ere, KPIa edo prezioen indizea ere hortik egotzea. Hori teoriak esaten du, baina gero praktikak oso bestelakoa izan daiteke eta gainera ze produktu dira, igotzen diranak, diran erregaiak edo diran gaur egun gertatzen arien bezala, elikagaiak ere pixo handia daukatez. Nik uste dut soldaten igoera noski lotu behar dela, barne produktu gordinaren eta bera sortzen den aberastasunaren kopuruarekin, baina baitaren ikuste dut lotu behar dela erosketa almenarekin, eta oso nabarmena erosketa almen hori galtzen ari garela. Ez orduan batean eta besteagatik nik uste dut agerikoa dela, eta uste dut Ainoak ere horrela bota duela, hamarkadak daramagula, nun soldaten pixua, barne produktu gordinan etengabe jisten ari da, 80. hamarkadatik honea, eta aldiz kapitalaren etekinak etengabe gora doaz. Nik uste dut azkenek urtan hori areagotu egin dela, eta beraz erabat salagarria dela. Goizeko 10 laurden gutxi dira eta goizonetako saioaren azken txanpan sartzeko bestelako datuetan murgildu beharra dugu, izan ere Euskal Herri osoari dagozkion datu sozioekonomikoak biltzen dituen txosten aurkeztu du Gaindegiak Baionan, eta zehazki lurralde arteko alderaketa jaso dute eta iparraldeak hegoaldeak baino enpresa dentsitate handiagoa eta prestakuntza maila hobea duela ondorioztatu dute. Oñatza Izpuru. Txostenak 3 ondorio nabarmen utzi ditu. Bizkaia du enpresa kopuru handiena, baina Lapurdi da 1000 biztanleko enpresa gehien duen Euskal Lurraldea. Ipar Euskal Herrian ikasketa maila Hego Euskal Herrian baino altuagoa da, eta euskal hiztunen kopurua gora doa hegoaldean eta behera iparraldean. Lehen atalari erreparatuz, txostenak dioenez, Ipar Euskal Herrian enpresa dentsitatea handiagoa da Hego Euskal Herrian baino. Zehazki Lapurdik du 1000 biztanleko enpresa tasarik altuena 7 lurraldeen artean. Hego Euskal Herrian berriz Gipuzkoa du tasarik altuena, baina urrun dago kasu honetan Lapurdirekin konparatuta. 1000 biztanleko 123 enpresa ditu eta Gipuzkoa ondorean 77rekin dator. Atzetik Bizkaia 75rekin. Beste datu esanguratsu bat ere badu txostenak, 2014 eta 23 urteen artean Ipar Euskal Herrian erregistraturiko enpresen kopuruak gora egin du etengabe, 155ko hazkunde izan du. Hego Euskal Herrian berriz hazkunde hori apalagoa izan da, 154koa 2014 eta 23 urteen artean. Ipar Euskal Herriko jarduera ekonomikoan lehen sektorea da indartsuena merkataritza, garraioa, ostalaritza eta gastronomia atzetik. 67.887 enpresa zeuden 2023an Ipar Euskal Herrian. Manufaktura industriare apur bat hazi da. Enpresa kopurrei dagokionez hori bai Bizkaia da enpresa gehien dituen lurraldea, 86.300 erregistrorekin. Atzetik Gipuzkoa dago 56.000rekin, ondoren Nafarroa Garaia 39.000rekin. Urrunago Lapurdi 34.500 ditu, atzetik Araba 24.000rekin eta Nafarroa bereak 2.950 enpresa zituen erregistratuta 2023an eta Zuberoan 1000 pasatxo. Langabezia tasia erreparatzen diere txostena 2011 eta 22 urtean artean, eta ondorioztatzen du 2016 urtea izan zela Euskal Herri osoarentzat okerna. Ipar Euskal Herrian langabezia tasa 2011an 7,8koa zen, 2016an 8,4koa eta 2022an 7,4koa langabezia tasa. Hego Euskal Herriari dagokionez, Bizkaia adibidetzat hartuta, esaterako 2016an langabezia tasa Bizkaia 15koa izan zen, eta orain 2022an 9,9ra jaitsi zen. Ipar Euskal Herriaren arteko eta hegoalderen arteko konparaketa eginda ere, goi mailako hezkuntzan zein beste etapa batzuetan, Lapurdi, Zuberoa eta Behe Nafarroan ikasketa maila altuagoak dituzten herritarrek jasotzen du txostena. Txostenaren beste atal batzuek ere etxebizitza, euskararen ezagutza edo familia ereduaren bueltan izan dute aztergai.
Lehenari dagokionez, Ipar Euskal Herriko etxebizitza parkearen igoera nabarmena izan da. 1976an, 78.000 ziren etxebizitza parkean eta 2022an pentsa 216.000. Alokaturiko etxebizitza 142 Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian 115 eskas. Eta euskaldunen konpurari begiratuta, Ipar Euskal Herrian euskal hiztunek bera egin dutela berretsi du gaindegiaren azterlanak. Biztanleriaren 133 zen 1981an euskal hiztuna eta 121 jaitsi zen 2022an. Hego Euskal Herrian berriz, euskara ezagutzeko joerak gora egin du etengabe. Datu hauei buruz gehiago jakin asmotan gurekin dugu. Goiz honetan, Xabier Oleaga, gaindegiako idazkari, egunon? Egunon, bai. Datu esanguratsua da, Ipar Euskal Herrian, enpresa dentsitate handiagoa dagoela. Datu horrekin nolako ondoriak atera ditzakegu? Ondo dago. Gure lana nagusiki da batez ere datuak ematea, eta ez gara guztitzen hainbeste zerean datu horien irakurketan. Baina esate baterako adin bat daukagun nontzat, eta garai bateko Ipar Euskal Herria ezagutu genuen nontzat, ez dauka zer ikusirik 70. hamarkadan, pasaden mendeko 70. hamarkadan, edo 80. ere ezagutu genuen iparraldearekin. Gaur, enpresaz beteriko lurralde bada, iparraldea, lehen iparraldetik jendea joan egiten zen, lan bila, Paris aldera, edo dena delako tokietara, eta gaur egun etorri egiten da jendea beste leku betzutatik iparraldera lan bila, ez da, izugarrizko garapena izan du Ipar Euskal Herriak urte batzuetan zehar. Edo zela ere, egia da, guk datu hau nabarmendu genuen, zifra absolutuetan benetan nabarmentzekoa delako, enpresa hauek gehienak oso txikiak dira, oso langile gutxikoak, eta batzutan langile bakarrekoak edo familia batekoak ere. Baina era berean adierazten du ze zabala den enpresa zarea, hau da, eta ekonomiaren egitura. Zen Ipar Euskal Herria, Hego Euskal Herria bezala, batez ere lanetik sostengatzen den gizarte bat da, jendarte bat da. Han ez dago petroleorik eta ez dago beste balio handiko berezko edo naturatik etorritako errekursorik. Beraz, badauden ikuste dut oso positiboak izan daitezkeen irakurketak egiteko datu honetatik aurrera. Horre ez dakit ezagutza edo behintzat neurtzeko aukera izan duzuen, hor Ipar Euskal Herria estatu frantsesaren menpe dagoelarik, hor bertako fiskalitate edo araudi estatalek ere lagundu dezakete horretan? Ez da izan, gehiago da berezko movimentu bat azkeneko urteetan eman dena, ez dugu ahaztu behar, datu hau beste datu batekin parekatuta dago, eta hango jendartearen ikasketa maila hegoaldearekin konparatuta, eta hegoaldeko emaitzak oso onak dira Europako testu inguruan, eta bai noski Espainiako estatuari dagokion zera loturan baita ere. Orduan, ez da kasualitatea ikasketa maila handiko jendea da, gane ikasketa maila handikoa izatearekin batera eta unibertsital edo goi mailako ikasketak dituen jendearena. Ez da ahaztu beharrera berean, enpresa kopuru maila honekin batera, beste datu bat oso esaguratsua da, zientziarekin, teknologiarekin, lotuta duen enpresen igoera. Enpresa maila honetan, hau 3. sektorea izatetik, mailaketa bat egitera orduan, pasatu da ia lehenengoa izatera 10 urtetan. Ez ditut zifra zehatzak orain, baina 3.000 eta pikotik 2013 urtean, pasatu da 2024an 7.000 eta pikurako neurrietara.
Orduan, zifra hauek bata bestearekin lotuta, koherentzia handiko zifrak dira. Ez da gertatu hor bat, fenomeno berezi bat, baizik lotua dago batez ere jendartearekin eta ikasketa mailarekin nagusiki. Eta, ez dakit, naiz eta aldaketa gorakada hori egon arren, seguru naiz, ikaragarrizko aldea izango dela, bereziki lehen biziko sektorearen eraginan, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria alderatzen baditugu. Bai, handia da, bai. Gertatzen dena da, kasu honetan, pena izugarriarekin, gabezia izugarri batekin egin dugulako informe hau. Aurrera begirako informeak, txostenek beste modu batean egingo ditugu. Eta da, hain zuzen ez dugu bereziki neurtu nekazaritza alorra iparraldean pisu handikoa denean. Eta ez dugu neurtu gabezia handi bategatik izan dugalako. Ez daukagu konparatzeko elementu zientifiko oinarrizkorik. Ipar Euskal Herrian oso ondo neurtzen dute zein den pisua, zein den nekazaritzaren pisua, bereziki nekazaritzarena. Hor bada laborantza ganbara deitzen den entitate bat, ez dakite goaldeko jendearentzat hori ezaguna izango den, baina organo hori hor dago, indar handia du eta jarraipen estadistiko handia egiten du sektorearena. Baina hegoaldean ez daukagu neurketa hori. Berez izan behar dena da, ez daukagu iparraldea eta hegoaldean estatistika sistema homologatu baten barruan konparatzeko modurik. Eta horregaitik ez du egin. Iparraldean gabezia handi bat daukagu, estatistikari dagokionean oso estatistikagintza dispersoa dagoelako. Hegoaldean gure tresna nagusiak dira Nastat alde batetik Nafarroan, eta Eustat autonomi erkidegoan. Baina iparraldean oso dispersatua dago. Eta horrek egiten du batzutan zenbait sektoreren neurketak egiteko parametro homologaturik Euroestaten barruan, Europako espazioaren barruan homologatu gabeko sistemak ditugula. Baina urrengo egiten ditugun irakurketetarako zuk aipatzen dezun hau oso nabarmen geratuko da. Laborantzaren pisua, nekazaritzaren pisua iparraldean eta handia nagusiki hegoaldearekin konparatuta. Arreta deitu dezaken ere beste datu bat ere bada, zer gertatzen den alokairuarekin ikusten da Ipar Euskal Herriari dagokionez, alokairuko etxe bizitza 150 heltzen dela, Hego Euskal Herrian berriz 115. Alde honetan sakontzea ere gustatuko litzaidake, posible bada. Datu honek zerri dagokio? Ipar Euskal Herria gaur egun izan duen turismo boladari, ala bizi estiloari? Iparraldeak Frantziako turismoaren eta bereziki Paris inguruko turismoaren presentzia handia beti izan du. Eta kasu honetan ez da horrela. Kasu honetan hori badago, horrek badu bere pisua, baina nagusiki da bertan biziten jendartea. Honekin batera, bada beste datu bat oso lotua dagoena, eta da mobilidade handia dago hegoaldearekin konparatuta. Hau da, etxeak une batean alokatzen edo erosten dira, eta era berean jendea asko aldatzen da iparraldearen barruan leku batetik bestera bizitzera. Kasu batzuetan ikasketa kontuak direla, beste batzuetan lana dela, faktore asko dago hor jokatzen duena. Han pasatzen dena da, beste alde batetik, tradizio aldetik, badala etxe bizitzei dagokionez kultura bat, eta da etxeak jabetzan izatearen joera gaur egun ere nagusia da oraindik, baina proporzio horretan, 150 bada alokairuan. Hego Euskal Herrian 115 da alokairua, eta gainerako guztia jabetzan diren etxeak dira. Termino horiek bata eta bestea inbertitu egiten dira iparraldeko kasuan. Han lehen esan dudan bezala, garai batean jendea kanpora joaten zen iparraldetik
bizitzera lan bila kanpora joaten zelako, eta gaur egun jendea etorri egiten da, iparraldera Frantziako beste leku batetik. Etorkinien alorrean ere, Frantzian, barkatu Ipar Euskal Herrian, nagusia Frantziatik datorren etorkina da, Frantziatik bertatik datorren etorkina. Naiz eta badagoen, hegoaldean dagoen bezala, Europako beste leku batzutatik, edo Afrikatik, edo Latinamerikatik etorritako jendean. Baina ez esan behar dugu alokatze hori edo datorren jendea egoiliarrak direla eta ez direla egonaldi laburrak egiten dituzten jendea. Azkenik, zalantza bat ere badut, Baionan aurkeztu zenuten, atzo txosten hau, hor bertaratuek zer galdetzen zuten, zeintzuk ziren beraien jakiminak? Galdera ona. Hautatu ditugu, berez, hautatu dugu gure txosten honetatik deigarriak edo impactanteak diren esan dezagun ezaugarriak. Baina impactanteak izan daitezken horiekin batera badaude beste batzuk interesgarriak direnak. Eta interesgarri horiek eskatzen dute arreta pixka bat gehiagorekin irakurtzea txostena. Baina atzo bai prentsaurrean eta bai geroko ekitaldian galdera asko egon ziren eta galderak momentu batean moztu egin behar izan genitu, nahi zuzen ere oso luze egiten zelako eta etzen modurik gehiago luzatzeko. Oso sintoma ona zen. Antzegoen jendeak galdera asko egiten zituen, besteak beste, ez zeukatelako iparraldean ikerketa estadistiko zabalik modu honetan egiten duen entitaterik. Han badaga oraindik oso gaztea den entitate bat Euskal Herria biltzen dena, Euskal Elkargoa deitzen duguna, Comité d'Agglomération du Pays Basque frantsesez deitzen den hori. Eta, han oraindik ez dago, esan dezagun, estadistika zerbitzu propio bat beharrezala garatua eta emaitza hain zabalak jasotzen dituena. Eta horrekin lotutakoak ziren datuak. Pero hortik aurrera, hori izan da, edozin alorreko galderak egiten ziren. Dela etxe bizitza, dela oina aipatu ditugunak, dela enpresagintza, baina baita ere Euskal Herriaren demografia azaltzerako orduan, alor guztietan azaltzen ziren galderak, esan dudan zer motibo horrengatik. Ez dagoela, han oraindik behar bezala errotua, eta komunitate esan dezagun kontzeptu zabal batekin errotua horrelako zerritzua. Intereseko elementu guzti hauekin edituko era Xabier Roleaga, Gaindegiako idazkaria, mila esker goizonetan gurean izateagatik. Zuei eskerrak aukera honengatik. Eta mila esker baitare denbora gainera etorri zaigu, Joseba Bermatxe eta Ainhoa Etxaide, nahi duzuen arte. Eta zorionak eta urte berrian. Urte berrian denoi. Berdin, ustei. Goizeko 10 dira, aldi baterako geldiarazi dute Arroitzen biometanizazio planta bat instalatzeko proiektua ekimena bultzatu duen AGR Biogas enpresak berak hartu du erabakia herritarren artean zalantzak areagotu ostean, hala jakinarazi dute ohar baten bitez. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon Peieta, egunon entzule guztiei ere, ohar horretan halaber egoera hori zergatik gertatu den azaltzen du, mezu zehaztu gabeak kaleratzeagatik proiektua desinformazioak markatutako eztabaida baten erdigune izan dela dio. Sevilako enpresak argitu duenez instalazio horretan ez dute hiri hondakinik jasoko, ez araztegietako oloirik, ez hondakinurik eta herriko bizilagunak animatu ditu enpresa horrek diseinatutako eta Granadako La Calahorra herrian estreinatu berri den beste planta bat bisitatzera. Izan ere enpresak zehaztu du Arroizko herriak antzeko planta batek nola funtzionatzen duen zuzenean jakin dezan nahi duela, La Calahorran inguruko bizilagunekin zuzenean hitz egin ahal izango dutela esan du eta horrela iritzi propioa osatu. Proiektua Nafarroako herritik 2,6 kilometrora instalatuko litzateke eta teorian nekazaritza eta abeltzaintza hondakinak eta elikagai azpiproduktuak landuko lituzke. Bizilagunen oposizio handia izan du eta horri aurre egiteko AGR Biogasek udalerrian
presentzia informatiboa indartzea planteatu du eta proiektua foru administrazioko arlo tekniko desberdinek aztertu eta berrikusi dutela argudiatu du. Ohar teknikoak egin dizkietela gaineratu dute enpresatik, neurri gehigarriak eskatu eta ingurumen baimenean sartu ziren nahitaezko baldintzak eman. Izapidetze zorrotz hori dela diote bermerik handiena udalerriarentzat eta enpresarentzat. Eta beste kontu bat, paseari batek ezusteko desatxegin hartu zuen atzo Ibarko Santa Kurutze ermitaren ondoan ibiltzen ari zela. Gora begiratzean, ermitako kanpaia etzegoela ikusi zuen. Orain arte inor konturatu ezpada ere, baliteke kanpaia duela egun batzuk desagertu izana. Eta ez da lehena Ibarren duela 2 hilabete lapur batzuek San Salvador ermitako kanpaia ere eraman baitzuten. Santa Kurutzeren kasuan ere, Eibarko herrigunetik kanpo dagoen ermita da, Mandiola bailaran hain zuzen ere arrateko santutegitik gertu. Bigarren honetan gainera errazago iritsi daiteke errepidetik, lapurren lana erraztuko lukeena. Kanpainaren desagerpenak atsekabe handia eragin du batez ere inguruko baserritarren artean. Gorosta eta Mandiola landauzoek Santa Kurutzeko jaiak ospatzen dituzte maiatzean eta ingurua ere oso preziatua da eibartarrentzat aisialdirako sarbide errazekoa baita eta ermitaren ondoan iturri bat eta hainbat mahai baitaude. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez, duela ordu bete aipatu dizuegu, istripu bat izan dela Bizkaia 30 errepideko 15. kilometroan Sondikan eta Barrakaldoko norantzan, errei bat itxi dute ondorioz, istripu hori amaituta dagoeneko, garbitu dute gunea, errei guztiak ere irekita daude, baina autopilaketak mantendu egiten dira, hori bai gutxituz doaz. Eta bestalde, egunetan badakigu ere trafikoa mardula ari dela izaten AP8ko 0 kilometroan Irunen eta Baionako norantzkoan, uneotan esan dezakegu 3 kilometrokoak direla bertako autopilaketak. Eta bestalde gaurko eguraldiaren informazioa jasotzeragoaz, Iker Ibarluzearekin. Jasotzera egingo du eguraldiak asteazken honetan. Goizean goiz bereziki eguntsuentian hodei dezente izango da zeruan eta oraindik han-hemenka eta bereziki ipar partean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Oso gutxi ala ere, goizeko lehen orduan erabat aterik geratuko da, eta pixkanaka bertan ostarteak nagusitzen joango dira, eta egoizuri aldean aldiz eguraldi argia izango da goizean goizetik. Arratsaldean, hodei bakan batzuk, ostarte zabalekin tartekatuko dira, nahiz eta ipareki aldean hodeiak zertxoetu garixagoak izan. Haizeak goizean iparraldetik ahulxamar joko du, arratsaldean hegoaldetik finkatuko da, eta egunaren azken orduetan bolada arroren bat edo beste utziko du, bereziki ekialdean. Temperatura minimoek bera ingo dute, 1 eta 10 gradu bitartean arrendituko dira, Araba eta Nafarroako txoko batzuetan izotz puntu bat izatea baztertu gabe, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute, Erriberan edo Ebro bailaran izan ezik bertan gora ingo baitute, Kantauriar isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira maksimoak, eta Hego isurialdean 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Hauekin geldituko era, eskerrik asko. Eskerrik asko, Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak. Egunon? Kaixo, egunon? Egunon, orain bai. Orain bai, zer moduz? Tira, ondo esango dugu, nik nire buru arraro xamaren zuten dut orain, baina ondo entzuten bagaituzue. Ondo, hementxe gabiltza, dagoeneko astran kokatuta, gaur Gernikatik, tira, dagoeneko hitz egiteko asko eman duen, ez, notizia horren inguruan sakondu eta Gernikan eta Busturialdean utzitako aje horri heltzeko, Guggenheim Stop plataformako kideekin aspaldi saio berezi bat egiteko asmoa bagenuen, eta egia esan, azken asteetan jakitun nola gertatzen ari ziren gauzak, eta zer gertazitekeen, hau dena martxan jarri eta Durangoko azokatik bueltan ona hurbiltzeko asmoa bagenuen, eta azkenean, tira, sinkronizazioak bete-betean harrapatu du nolabait, gu hemen biharamun horretan egoteko, eta atzoko Guggenheim Urdaibain eraikiko estelaren erabakiaren biharamunean, hemen egoteko, hariko gara, bai batetik Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideekin, Eider Gotxi eta taldeko beste kide bat hurbilduko zaigu gurera, baita Jokin Alberdi Bidaguren ere, Gernikako gogoratuz elkarteko presidentea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria. Gurekin izango ditugu Astrako kideak ere, badakizu 20 urte bete eta ospakizun bizi-bizian dabiltzala, eta horrek ere itzaki emango digu, gaur euren etxean gauden honetan, Astratik
ere izango diren ospakizun, kontzertu bestelakoak aztertzeko. Eneko Iturbe lankide ere bidali dugu Gernikako kaleetan barrena, jendeak, herritarrek ze uste duten eta nola bizitzen ari diren atzoko notizia hau jakiteko eta gertutik biltzeko, eta gainera Aitor Etxeberria Zarragare gurekin izango dugu Goiuri, eta tira, bertsolaritza aitzaki izango dugu, finala larun batean izaki, baina Aitor Etxeberria Zarragak uste dut ondo ospatu duela Stop Urdaibai plataformak bezalaxe, bertako kide eta lagun ere badelako, atzo jakin genuena. Akaso bertsoa bera eskatu beharko diozu albistari buruz? Bai, eskatu beharko dio. Agian esango digu ezin duela, hausnarketa prozesuan dagoela larun baterako indarra gorde berdituela, baina xaxatuko dugu. Hori da. Xaxatuko dugu eta aterako diogu zugu pixka bat. Oso ondo, mila esker. Eskerrik asko zuri Pili. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu ondo segi, aio? Naiz irratia.